Baina irian aterpetik aterpera, ez bestela dira. Donostian ez dago hori. Hori da existitzen. Ez dire neuri guztiakin, aterpe gutxi uste nik ere dagoela Donostian. Donostian, zuk esan duzu bezala, ziraren aterkiarena, nik Donostian konturatu nintzen, telatuperik ia ez dagoela, eta guztia, eta arkupe guztiak... Herrietan gehiago, arkupeak, hemen komertzioak betetzen dituzte arkupe gehienak, eta telatupeak ez da Donostian telatuperik. Ze hori gertatu ditzean behin, kursalean, emanaldi bat ikustera sartu eguraldi honarekin, bukatu eta tren geltokira EASO plazara iristerakoan, sartu berrizen nuen taberna batea, barruko errapatak guztik kentzera, hain blai geratu ginen. Segia da, hirietan aterpea eta txixea egitea komplexoa da, ez duzu kontsumitzen. Egia da. Aterpeak eta komunuak daude kontsumitzen duenarentzat, baina kontsumitzen ez duenarentzat ez da. Horrela da. Nik aterpez ez dut egingo, zen ere osoan badut, baina ez dut nahi gentrifikatzea esaten den bezala denak aterpetik kanpo favorez, eta utzi aterpea antiguotarrentzako favorez. Benta berri guruan eta badituz. Ba, ez hor badaude, eta gero antigo Matiak alean ere tartetxoren badago, baina egia da... Gero, euria egiten duenean, zen guztia leku bereinan dagoela bilduta, eta batemat kanpoan geratzen da, hor pixkat bultzaka ibili behar zarela, baina, bueno, ez dago besterik. Baina, antigo nere dauden plaza zabaletan eta ez dago aterperik. Gehienak estali gabeko dira. Bai. Era, alkateri egin bat egin honio kemendik, aterpe gehiago favorez. Baina, ze alkateri? Hori izan da, que ponen tu DNI, Hori izan da, que ponen tu DNI. Oso mingarria. Oso mingarria. Antigoko alkatetza bat eskatuko dugu. Auzo mintza gauza konpontzea daukan. Alkate ordezkaria. Hori da. Auzo alkatea, gurean auzo alkate. Euriaz itzaketen utzeko diogula, eta ez nire auzoariz, ez dela gentrifikatzea nahi, eta helduko diogula gaurkoan, prestatutako gai ez da, jo nik uste dut zestatzen zora duzula. A ber, bai, ez dakit zuek... Eske... Beste. Alander maskotari bai, etxean? Nik, tortoko bat duen bere garaia, baina. Iker maskotari bai? Noski. Maskota bai, etxean bai? Bai. Oinat? Nik ez, bakit ustez... Bueno, entzun dezagun Mirari Martiarenaren errezeta. Baskatorik bai, edo animaliarik bai, etxean? Etxean ez. Etxean ez. Gaur egun da hon joera hoi txakurrak seme-alabak eta katuak seme-alabak bezala tratatzekoa. Eta nire umia da. Jende hoi oso gaizki dao. Oso gaizki goaz gizarte bezala. Zu zaude terraza batean eta ateatzen zute kalamare razio bat o kroketa razio bat eta urruntzen zaizu txakur bat usaitzea janari hoi. Nagusiak ez du ezer egiten, bai, iten du molestatu. Hilekoakin gaudenian etortzen dira usaintzea, zaude hor txakurrakin eta nagusiak izan du, ai, gustatu injozu. Ez, gustatu zaio nere pototako odolan usaia. Nik ulertzen dut, albaitariak eta garestiak diela, baina seguridade sozialean sartzeko. Oso ongi, desmantelatzen nahi dira, eta baini pagatu beharkoet zure zakurran konsulta baita. Eta jendea da oso beldurtuta robotek aginduko dutela, baina aginduko dute txakurrek. Eta guain esangoet beste egia handi bat, etxian txakurrak dituzten buruz. Zuen etxiak txakur usaia du. Hori egia da. Bani orain hori bota eta banoa. Entzun nuen eta... Bai, momentuan erreakzionatu nuen, nik ere. Bai? Bota. Iker aipatu zuten Iker zerbait, nik zen. Ez, bueno, kontua da nik gaia jarri nion. Gure redakzioan ere... bueno, egia da. Claro, nik testingura jarriko dugu. Bitapiku saioa da, lehengo bideote Iker izan zen Iker Gurrutxaga harrera egiteko iriartetarrei, hor gaia Orio jaritzen nion, edo... munduan nola ikusten da Orio, edo lako zerbait. Eta ez dekien nori jartzen ari nintzen. Bueno, hor izugarrizko hor beste parrasta handi bada. Pentsatzen nuelako potako zituela. Por cierto, egia da, Orion, hori koloreari haupa hori ikasten duzuela? Bai, baina hori Gipuzkoan zenbatzen ikasten dutenean, zazpiaren ostean real esaten den bezala, Ba. Ados. Bai, pila bat hori, umek bat, 2, 3, 4, 5, 6, zazpi, real, pila bat umek esaten dute hori ere, Ez da zerbait hola. Bai, eta atzetik, Mirari Martiarenak, bota zuen hau, ez? Jarri duzu korte hau, eta... Nik gauza batzutan, gaizki dagoela, daude mugak, ni gure etxeak adibidez txakurru saia duela, nik batzutan, pentsa dezaket, baina gure amak duen usaimenarekiko duen mania guztiekin,
asko zaintzen duen zerbait da hori, eta hortaz, nik... Hori aipatzen zuten, bai, jarreko duzu aminta horreak eta besteak, baina zure txakurro usaia Egia du. da, txakurra dagoen tokiak, txakurra usaia hartzen du. Ala beharrez. Gu beti baratzea izan dugunetan, eta ez da berdinaz ez duzu berdin garbitzen hori. Hori, ala beharrez izaten du. Egia da dela gehi sensiblea. Ni oroar mirarik esaten denarekin. Bat etorearen, uste dut ez nukela sekula esango. Publikoki hola, azkenean, badaulako jendea, ez bere arzio baditu, harremana animaliekin, ez usaiarena, ez esan nahi dut, animaliekiko gehiagizko esaten duena ez, hilekoarena, gustatzen ez, ni badaki zakurra baldin badu emakume baten gana. Funtsean abiatzen zara animaliekiko harremana, ez? Ez, harremana egia da neurtu egin behar da, eta ni batzuk ere ikusten ditu dela, eskotatik joan da era bat, kontua. Beste hauza da, zuk nola tratatzen duzu, guk mirari flipatu egingo du, gure amak, leheno baserretan ere egiten zen, txakurari kozinatzearena. Txakurari lehen eskeletuekin eta arrozarekin egiten zitzaion olako zera bat. Gaur egun gure amak egiten dio barazki pure maravilloso bat, eta errazioka banatuta du, eta hori guztia. Dietan da. Bai, ala da. Gure etxean sobrak, bai, txakurari noski, eta hor bai egiten duzu gainera, ekonomia zirkularra. Bai, gure kasuan, ekonomia zirkularra. Arentzat ere gure sobrak, jan onaskoa da. Gure kasuan, ekonomia zirkularraren ondorioz, ia hiltzen, eta ia hiltzen horretan, erabaki hartu zen, ia hiltzen zerratik hiltzen, zera, zurra, eta ez kasu honetan oliaskoaren txiki hori, ez oliaskoaren kasu honetan, esaten dutela oliaskoaren txiki horrekin izaten dut arriskoa, egin zitzaion dena gogortu barruan, eta esteek ezin izan zuten hori liseritu, eta hortaz, botatzen egura pasa, odola botaz, eta gaizki, txakurra, eta ordutik, dieta modu bat, dieta bat ez, azkenean bere jana du, eta listo. Egia da gaiak Instagramen da jarri dugunen, bi muturretako. Loberrak esatean da, loberrak. Loberrak. Heiterrak. Begira, ez dakit, Akaso termino, asmatu duzu, Jon? Ez dut uste. Ez tekizer lober, badaude ez, ez tekizer lober, baina loberrak... Lober bakarrik nik ez dut, ez du, bai, esan du asmatu duzu. Heiterrak agertu direlako, eta loberrak ere, eta hortxe dabiltza, ikamikan. Nik uste dut, ez dakit asko segura eski izango da, nire ikuste dut Jon bezala, uste dut bakotxa dula bere historia, eta auskalo ez. Bino, gero, mirari ikusita nondi atorren, baserri munduko dela, asko iten dula nondik zatozen eta ze bizi izan. Hori da, eta horrez den zehaztu, badiez, bita pikuterren arten, hiri arte Iñakirekin ari zen kasu hortan, ez da Iñakik zakurrak badituela etxean, eta hortik, zegoen heldulekoa, anaia ere ondotik tirakazuela, bai, Iñaki, zure txakur usaia du. Esaten ziola. Eta aldiz, mirari baserrikoa dela, eta berak animaliekiko harremana beti, haundia, animali asko dituztelako, etxean, baina hori etxetik kanpo, bai, baserrian. Eta egia da, agian animaliekiko harremana baserri munduan eta hirian eroso ezberdina da. Noski. Bai. Nik uste du daudela zakurrak direla urbanita esaten dena. Berokiarekin jesten dituztela bere jabe. Nik horiekin aso, lokatzetan ez dutan kari sartuko. Hori da. Hor daude mugan nietzako. Berokia jartzen dut asko. Ni aterkiarekin ere ikusten, txapela aterkitxo batekin ere ikusten. Gauza oso. Gaur egun karroak paseatzeko karroa. Aurren karroan sartuta pasean ere ikusita nago, txakurrak. Txakurrak ez, katuak ere paseatzen dituzte batzuk. Txakurrak atearekin ikusita nago, paseatzen hori da, lepokoa jarri eta sokarekin pasioan. Ez, gauza asko da. Agian intolerantzia da, nera leti baina. Karo, batzuk hori da gertatzen. Agidura ere egiten. Guk etxan, ez txakurra soilik, txoriak, arraina ere badugu. Txoria paseatzera ez duzu aterako. Ez, baina txoriak ere bere interakzio modua du. Ego ez daukagu txori bat arroutxa dena. Oso graziosoa da, beraren gana gerturatzea. Ze, benetan, arrotu egiten daula, petxu ateratzen dizu, eta aurre egiten dizu. Hortan bai izango dira animaliak aurrak bezala, ez? Ikusita ikasi. Ez. Da, zerbait oso kurioso, berendik ez dakigu. Nolatan, eta arrainak ere, tratua ez, amak esaterako, amak zaintzen ditu etxako animalia beti eta. Txakurrari egiten dion edo arrainari egiten dira, arraina ez duten sekulako arrainontzia.
Eta enbazu egiten zion arrainontzi handiak, eta txiki batean sartu zituen, zizionan, ama, segitu lakatu bertzezkizu da, ze bat da. Haure, edukitzetik ozeano bat, putzitxo batera pasa dituzulako. Bat hilda, eta, jazarra zen. Esaterako, txakurrari gertatu balditzaio. Tristura handiago izango da. Gero esan, lehenengo eta bigarren mailako maskotak ere izaten direla, ez baino. Ni txakurrenakin, aterkiena, ez nuen entzun aterkiena, berukiena bai, baina. Buruan, hola, txapeltxo moduko bat, bai, aterki txekia, eta antiguokoa izan arren, Donosti hain gertu izan da. Ikusi durlako, baina. Esan edut, Donosti bai da leku bat, behintzat beste inon ikuste ez ditudan modu hortako gauzak ikusten ditudan. Nik ere esan dut pijerioa esan dezakegu, baina badaola zakurrekin ere. Atzo, atentzioa eman zidan Bilbao Basketen partiduan, Bilbao Basketen partidan Salonikan. Grezian txakurrak kalean, kale txakurrasko dut. Emakume bat agertu zen, bere kanitxea besoatan zuela. Eta zanuen, estadio batean sartu daiteke txakurra? Hori beste estadio bat. Aritu zen inako kontatzen autobuseta sartzeko, treneta sartzeko zein diren baldintzak. Estadiotan berez ezin da sartu, espada itxu bat laguntzeko eta horlako gauzak, eta emakume hori zen senyora bat, bere... Agian poltsan iskutuan eramango zen. Hori pentsatu... Kanitxe bat bazen, ez? Hori pentsatu eta beste sarbide bat. Batzuk garagardoak eta besteak kanitxeak. Kamarak azte favorea egingo zion ere, horre plano bat jarrita berea, baina... Bueno, entzun dugu hori, Eusainarena, ni bat nator, baina bueno, mendi gutzarko, ene sartuko ni maskotaz dualako, noski, eta erexa delako dena tiro kanbora botatzea, baina bueno, Iker, gaurkoan ekarri duguzu gomendio bat, ez da? Bai, azkar batean, Espalak taldeak, single bikoitza aterako duela iragarri du, lehendabiziko kantua entzungo dugu segidan, bigarrengoa ere etorriko da, lehendabizikoan Iratxe Perez txuleria joderrekoarekin izango da, bigarrengoa periferia taldeko bertarekin etorriko da, kantu hau argia, urrengoa iluna, bi alde izeneko epe bat izango da, bi kantu izango ditu, eta iragarri dute 2027an gelditu egingo direla. Hau da, disko bat sortzeko, ez gelditu, hau da, bira bukatuko dutela, gatza diskoaren biran daude, eta gatza diskoaren bira bukatu erduko, pasako direla diskoa sortzera. Eta hori, kantu argiena burua galtzen deitzen da, eta Iratxe Perez txuleria joderreko kidearekin batera egin dutenez, hori da gaur ekarri duan kantua. Entzun aurretik, agurtuko zaituzte, eskerrik asko Iker, kantuagatik eskerrik asko joan, eta eskerrik asko Ñat, segun hona izan. Egun hona izan, aio. Argiztiak esnatu aurretik
Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Xavier Sánchez Ereuskin, egin egunkariaren sortzailetako bat eta bertako erredaktore buru izandakoa 81 urterekin hilda. 1950 urtean apaiz bilakatu arren, Ternuako uretan arrantzale lanetan ibili ostean egintzen kazetari. Egin egunkariak Gasteizen izan zuen lehen delegazio burua izan zen, bai eta .iora aldizkariko zuzendari ere. Herri Batasunako Mai Nazionalean ere parte hartu zuen, Elkarri eta Herria 2000 eliza elkartetan ere lan egin zuen eta erretiro hartu aurreko azken urteetan kazetaritzako irakasle jardun zuen Euskal Herriko Unibertsitatean. Lander Martínez, egunon? Egunon, Pegi eta egunon, entzuleok. 1983ko apirilaren 15ean 18 hilabeteko espetxe zigorra jarri zioten .iora aldizkariko 2 artikulurengatik. Hau aurretiaz, Espainiar estatuko erregea irentzea egotzita beste 6 hilabeteko zigorrari batu zitzaion. El paseillo y la espanta artikuluan Borboiak Gernikako juntetxera egindako bisita zuen izpide zuzenketako hizkera erabiliz tonu umoretsuan. Francisco Franco diktadorea hilosteko iritzi delitu batengatik kondenatua izan zen, lehen profesionala izan zen. Hala ekarri zuen gogora Jose Felix Azurmendi kazetariak naiz irratian El paseillo y la espanta editoriala. Tituloa zen El paseillo y la espanta. Eta hor gero egiten zuen editorial gogor bat monarkiaren kontra eta monarkiari ridikulizatzen, bere estilo horrelakoa zen. Egia handiak esatea, baina humorearekin posible bazen, ezta? Eta ja bigarren kondenarekin sartu zuten kartzelara. Baina nik uste hor kartzelara eramatea bazen baita batez ere abiso bat bestiorentzat. Marixol Iparragirre eta Juan Ramón Karasatorreren erdi askatasuneko erregimena bertan bera utzi du Jose Luis Castro Audientzia Nazionaleko epaileak. Magistratuak erabaki du 2 euskal presoak espetxean mantentzea eta 1.2 artikulua aldatzea proposatu du itxaropen faltsuak eta biktimekiko zein gizarteari larritasuna eragiten dio delakoan. Eta baldintzapean aske gelditu da Jose Maria Novoa, preso zigoitiarra 2024 urteko azarotik baliabide telematikoen bitartez bere izan du bere zigorra. Nazioarteari dagokionez, Iranek 3 ontzi erasotu ditu Hormuzen eta Ameriketako estatu batuei itsas blokeoa bertan behera uzteko exigitu dio. Donald Trumpek suetena luzatu ostean, xitek ezinbestekotza jo dute portuetako blokeo honen amaiera. Iranek presioa sortu nahi du Donald Trumpek epemugarik gabeko beste sueten berri bat iragarri ostean. Magnateak berezkotzat ematen zuen irandarrak Pakistanera joango zirela negoziatzera, baina hauek trufa egin diote. Sare sozialen bidez, Mr. Binen pareko jarri dute J.D. Vance Ameriketako estatu batuetako presidente ordea eta dimen artifizialarekin sorturiko beste hainbat bideo propagandistiko argitaratu dituzte. Izan ere, Iranentzat ezinbesteko elementua da estatu batuek Hormuzen ezarria duen blokeoa bertan bera uztea. Zuzen, Ameriketako estatu batuek eta Israelek Iranen aurka abiaturiko gerra areagotzen ari den honetan, krisi energetikoari aurre egiteko Europako batzordeak zenbait proposamen egin ditu. Teresa Rivera. We need energy. And we know that it can no longer be used as an instrument of domination. Haien artean, familia zaurgarriei argindar mozketak debekatzea edota argindarari jartzen zaizion zergak arintzea aztertzen ari da. Eta testuinguru honetan, eragindako enpresak ere badira Euskal Herrikoak. Esaterako, Tubacexek batzordeari jakinarazi dio, Irango gerra dela eta biziduen egoera zaila eta honek enpresan dituen ondorioak hildo honetan, ez du baztertu, erte batera jo behar izatea, aldaketarik ez baldin badago, zuzendaritzak oraindik baieztatu ez duen muturreko erabakia dago. Lakoak kezka agertu du ziurgabetasun geopolitikoa eragin zuzena izaten ari delako euskal industrian. Mikel Torres lan eta enplegu sailburuak ohartarazi du kasu gehiago ere egon daitezkeela. Hoy hemos conocido Tubacex y seguramente no será la última si esto continúa y persiste. Todos sabemos que la industria vasca está muy ligada a ese comercio internacional, a esa situación también energética. Eta Realak kopakoa ordaindu eta Getaferen aurka galdu du anoetan utxeta bat. Talde madrildarrak ez du atera tiro egin, baina Gorrotxategik propian sartu du gola buruarekin. Bigarren zatian Reala berdinketa lortzen saiatu da Aranburu Barrenetxea eta Oskarsonen bitartez, baina Mataratzoren futbolariei zorroztasuna falta izan zaie Soriaren ate aurrean. Nik uste lehenengo zatixan partidua bota gula ez.
Bueno, beraieko beto irten dira, dueluetan hobeto egon dira lehenengo zatixan, egisa, bueno, penaltixa faiau dugula eta, bueno, sartuko genu gaztak eguze pasauko zen. Eta, bueno, bigarren zatixan saiatu gara, nik uste dut asko hobeto egon garela, bueno, beraiek ez da asko laguntzen ritmoa egotia partiduan, eta, bueno, batutz bukau da partidu. Holako ekipo baten kontra aurretik jartzea beraiek jolasteko modua aldatzen dabe guztiz, eta nik uste dut hor min askoz gehiago ingo genula, baina, bueno, faiau dugu, hau futbola da, eta pena bat. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepide okenez, badu nabarmentzeko jazarren bat, Lander? Uneotan pegi ez dugu, aparteko gertakaririk nabarmentzeko lasaitasuna, Euskal Errepideetan. Eguraldiaren xetasun guztiak, Ikerri Barluzeak. Udaltsasoiko eguraldiarekin jarraituko dugu ostegun honetan ere. Goizpartean, goio-hodei finak ugariak izanagatik ere, eguraldi eguzkitsua nagusituko da eta giro ederrazko zatu halko da lurralde osoan. Arratsalde partean, Pirinioetan eta hegoaldean bero-hodei batzuk garatuko dira, baina oso gutxi izango dira, gainera ekaitzetarako joera oso txiki izango da, beraz, zaparrada isolaturen basalbu, orokorra mintzat, ateri utxiko dio, eta alaxe arratsaldeak mintzat itxura lasaia izango du lurralde osoan. Haizeak hego-ekialdetik eta bizi joko du, arratsalde partean ipar-isurian ipar-ekialdeko nagusituko da eta indar pixka bat galduko du. Temperatura minimoek nabarmen txamar behera egingo dute, 6 eta 11 gradu bitartean errendituz. Aldiz, 6 eta 13 gradu bitartean errendituz barka, aldiz maksimoek Kantauriar isurialdean gora egingo dute, eta litekena da hegoaldean zertxoet jeistea ere, ipar isurian maksimoak 24, 25 eta 28 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurian 24 eta 27 gradu bitartean, temperatura maksimoetan freskoenak, gaurko honetan Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz Kantauriar isurialdearen barnealdean, eta bereziki Bizkaian. Edelteietxea teknikan, apirilak 23 da, osteguna. Informazioaren aria. Iranek 3 ontzi erasotu ditu Hormuzen eta Ameriketako Estatu Batuei itsas blokeoa bertan behera uzteko exigitu dio. Donald Trumpek suetena luzatu ostean xitek ezinbestekotzat jo dute portuetako blokeoaren amaiera. Irango guardia iraultzaileak jakinarazi duenez, 2 ontzi atxiki dituzte beharrezko baimenak ez izateagatik. Ontzi hauek MSC Franceska eta Epaminondas dira. Lehena erregimen sionistarekin lotu dute. 2 ontzi hauek hartu aurretik beste 3 bat erasotu dute Irango mendebaldetik 8 milera. MSC Franceska ontziak erasoa eta aginte zubian izandako kalteak salatu ditu, ez da zauriturik egon, barkatu. Agintari irandarrek zehaztu dutenez, erasoaren berri eman zuten su egin aurretik, Greziako merkataritza ontzideren ministerioak bestalde ukatu du Epaminondas ontzia atzeman dutenik, baina onartu du erasoak hainbat kalte eragin dituela ontzian, hemen ere ez da zauriturik egon. Iranek presioa sortu nahi du, Donald Trumpek epe mugarik gabeko beste sueten berri bat iragarri ostean, magnateak berezkotzat ematen zuen irandarrak Pakistanera joango zirela negoziatzera, baina hauek trufa egin diote. Sare sozialen bidez, Mr. Beanen pareko jarri dute J.D. Vance, Ameriketako Estatu Batuetako presidente ordea eta adimen artifizialarekin sorturiko beste hainbat bideo propagandistiko argitaratu dituzte. Izan ere, Iranentzat ezinbesteko elementua da Estatu Batuek Hormuzen ezarria duen blokeoa bertan bera uztea. Bitartean Israelek Libano hegoaldeko larrialdi zerbitzuetako 2 kide hil ditu, hainbat kazetari salbatu nahian zebiltzala. Israelgo ejerzituak Al-Akbar tokiko egunkariko 2 kazetari inguratuak zeuzkala gurutze gorriko talde bat setioera bertaratu da. Larriki zauritua zen Zeinab Farah kazetaria jaso izan dute, baina ezin izan dute Amal Khalil kazetaria jaso. Sionistek tiroz erasotu dute gurutze gorriaren ibilgailua. Eta esango dugu ere, azken suetena indarrean denetik, Libanoko agintariek berretsi dute, akordioa 220 alditan urratu dela, eta azken 6 asteetan Israelek Libanoko 4 kazetari hil ditu. Informazioaren aria. Euskal Herrian berriz, Marisol Iparragirre eta Juan Ramon Karasatorreren erdi askatasuneko erregimena bertan behera utzi du Jose Luis Castro Audientzia Nazionaleko epaiak. Magistratuak erabaki du 2 euskal presoak espetxean mantentzea eta 1.2 artikulua aldatzea proposatu du, itxaropen faltsuak eta biktimekiko zein gizarteei larritasuna eragiten diotelakoan. Lakuako Justizia eta Giza Eskubideen Saileko iturriek F agentziari azpimarratu diotenez, ez dago inolako legez kontrakotasunik. Espetxe erreglamenduaren artikulu honen aplikazioa zigor
zigor zein gizarteratzearen arteko neurritasunean hartu dela argoiatu dute. Sareek adierazi du neurri horrek agerian uzten duela, esparru judizial, politiko eta lobby guztiek duten mendeku gosea. Horren aurrean, etorkizuna eraikitzen bakearen, konponbidearen eta bizikidetzaren aldeko apustuan lanean jarraitzeko deia egin du. Eta baldintzapean aske gelditu da Jose Maria Novoa preso zigoiterra 2024 azarotik baliabide telematikoen bidez bete du bere zigorra. 2022an bete zituen zigorraren 3 laurdenak eta 2023ko maiatzean 3. gradua ezarri zioten, horrekin kalera atera zen, baina fiskaltzaren helegitearekin berriro espetxeratu egin zuten. Urtebete beranduago berreskuratu zuen 3. gradu hori. Ricardo García Pellejero eta Amiano Jiménez Santos 1976ko Montejurrako sarraskian hildakoen biktima izaera jaso du Nafarroko parlamentuak. Ekimena aurrera irten da PSN, EH Bildu, Geroa Bai eta Kontigo Zurekin koalizioaren aldeko botekin, UPNek abstentziora jo du eta PP zein Voxek ez dute euren boza eman. Era berean parlamentuak Nafarroko gobernuari eskatu dio, helduden maiatzaren 9an Jurramendiko biktimak oroitzeko ekitaldi instituzional bat antolatzea eta Iratseko monasterioaren ondoan den monolitoa oroimenerako leku ofizial gisa aitortu dezalda. Bestalde, parlamentuak ere aho batez onartu du Espainiar gobernuari eskatzea desklasifikatzeko 1976ko Jurramendiko gertakarien zerikusia duten dokumentu, txosten eta material guztiak. Goizeko 8:11 dira. Informazioaren aria. Iragarri du gaurkoan heriotz baten berri eman berra da genuela Xabier Sánchez Erauskin egin egunkariaren sortzailetako bat eta bertako erredaktore buru izandakoa 91 urterekin hilda. 1950 urtean apaiz bilakatu arren Ternuako uretan arrantzale lanetan ibili ostean egin zen kazetari, egin egunkariak Gasteizen izan zuen lehen delegazio burua izan zen, bai eta .ira aldizkariko zuzenaria ere. HBko Mai Nazionalean ere parte hartu zuen, Elkarri eta Herria 2000 Eliza elkartetan ere lan egin zuen. Eta erretiro hartu aurreko azken urteetan kazetaritzako irakasle jardun zuen Euskal Herriko Unibertsitatean. 1983ko apirilaren 15 18 hilabeteko espetxe zigorra jarri zioten .ira aldizkariko 2 artikulurengatik. Hau aurretiaz Espainiar estatuko erregea iraintzea egotzita beste 6 hilabeteko zigorrari batu zitzaion. El Paseillo y la Espanta artikuluan Borboiak Gernikako juntetxera egindako bisita zuen izpide zuzenketako hizkera erabiliz, tonu umoretsuan. Francisco Franco diktadorea hil osteko iritzi delitu batengatik kondenatua izan zen, lehen profesionala izan zen. 2024 urtean Euskal Kazetarien elkargoak bere ibilbidea saritu zuen urte hartako Euskal Kazetaritza sarien orezko garaikurrarekin, bere semearekin batera jaso zuen garaikurra. A Xavier le gustaría tener un recuerdo para sus colegas de profesión en los distintos medios por los que ha pasado, especialmente para aquellos con los que coincidió en .ira de Euskal Herria y en el clausurado Egin, y para quien fue su director en dicho periódico, José Félix Azurmendi. Un recuerdo también para los compañeros y compañeras del Departamento de Periodismo de la Universidad del País Vasco, con quienes compartió su tardía vocación por la docencia de la comunicación. Orezko sariaren banaketa delatan Jose Félix Azurmendi egin egunkariko zuzendari eta Xabier Sánchez Erauskinen lankide eta lagun mina izandako elkarrizketatu genuen ere 2024 urtean. Hernaniko Eziago industriagunean ezagutu ziren, egin egunkaria sortu eta urte betera liburu batzuk tarteko. Liburu batzuk bere izen orde batekin egiten, que se vayan ya, eta horrelako liburu batzuk, eta horrela, etorri zen bikotea, izango zen, justo egin sortu eta urte batera edo. Orduan hasi zen, laguntasun azpimarratu izan du Azurmendik. Beti eukidut nire aldamenean, nire zorionerako. Egun, lagun hobeagorik aurkitzea ez darreza. Sánchez Erauskini ternuan piztu zitzaion kazetaritzarekiko grina, Azurmendik egindako biografian azaltzen da, komilasen egintzela lehenbizi apaiz. Lehenko aukera abale apaiza bezala izan zen, arratzalekin lana egitea. Eta lana egitea ez hemen gure kostan ternuan baizik. Eta ternuan zegoela izan zen dena, izan zen hango kapelaua,
klubeko buru, tabernero, radio, kasetari irratian, kasetari aldizkari bat egiten, denetarik. Eta hain zuzen, ibilbide oparo eta konprometitua izan zuen kazetaritzan murgildu ostean. Parte hartu zuen, egineko fundazioan, eta hortik aurrera, badakizu, punto jorako zuzendaria, kartzelan egotzela, hori dena gutxi gora bera, edadeko jentea ezagutzen. Pentsatzen dut gaurko gazteak eta ez dutela ezagutzen eta normala da. Baina zaila da baita ere esplikazia zergaitik Xabier Sánchez Erauzkinek sartu zen olako estiloetan eta zer logikarekin, lehengo religiosoa, gero eskertiarra, gero ez dakizer. Horregatik bere biografia ni titulatu nuen Xabier Sánchez Erauzkin, vida de un rebelde con causas. Eta nik uste rebelde izan dela beti. Iaia erredakzioan bizi ziren Azurmendi eta Sánchez Erauzkin garaiko ultren mehatxuari aurre eginez, alare espetxerara mantzuena .io aldizkariko El Paseillo y la Espanta editoriala izan zen. Eta portada horretan tituloa zen El Paseillo y la Espanta. Eta hor gero egiten zuen editorial gogor bat monarkiaren kontra eta monarkiari ridikulizatzen, bere estilo horrelakoa zen. Egia handiak esatea, baina humorearekin posible bazen, ezta? Eta ja, bigarren kondenarekin, sartu zuten kartzelara. Baina nik uste dut hor kartzelara eramatea bazen baita batez ere abiso bat bestiorentzat. Informazioaren aria. EH Bilduk ambizio sozial eta plurinazionaleko akordiak bizkortzea eskatu dio Pedro Sánchezi, besteak beste, eskumenen transferentziak sekretu ofizialen lege berria ala Mozal legearen baliogabetzea eskatu diote. Mertxe Aizpurua Euskal Herria Bilduk kongresuan duen bozeramaileak ambizio soziala eta plurinazionala borondatea eta determinazioa eskatu dizkio Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidenteari investidura albidetu zuten akordioi lehenbailen heltzeko ohartarazi duenez denbora amaitzen baita. Y esto es lo que le pedimos, ambición social y plurinacional, voluntad y determinación, porque se acaba el tiempo. Gai hauei Aizpuruak aitortu duenez, eskuindarrek bertan bera utzi dituzten sakoneko neurriak gehitu beharko litzaizkieke esaterako lanaldiaren murrizketari, familia kalteberen etxegabetzen aurreko ezkutu sozialari edo energetika handien gaineko zergari. Dagokienez, Pedro Sánchezek erantzun dio akordioak izteko borondate politiko osoa dutela, naiz eta urgentziazko dekretuak lehenesten dabiltzan. Total, absoluta. Tenemos la voluntad política de culminar con todos los acuerdos de gobierno que firmamos con sus señorías, con todos los grupos parlamentarios que apoyaron la investidura, sí. Bai zuzen, kontrol saio berean, Ángel Víctor Torres, Espainiako lurralde politikarako eta memoria demokratikoko ministroak iragarri du gobernuak akordioa lortu duela Nafarroako gobernuarekin ikerketa, garapen eta berrikuntza eskumenak eskualdatzeko, naiz eta oraindik kontuan hartu behar diren, ogasuna kostuei buruz egindako azken oharrak. Por ejemplo, la I+D+I, le comunico, señoría, que ya tenemos un acuerdo con el Gobierno de Navarra y que está también acordado con los distintos ministerios del Gobierno de España a falta de las últimas observaciones del Ministerio de Hacienda en cuanto al coste efectivo. Dugu baita ere, ela sindikatuak salatu egin duela, foruzaingoaren azken lan eskakizunean aurre ikusitako euskararen balorazioa. Soiek laulan postutan bakarrik baloratuko dela salatu dute, eta hain zuzen, hizkuntzak baloratzen dituen gainontzeko plazei dagokienez, ezartzen da bertan, 120 plazatan ingelera, frantsesa, ala alemana baloratuko direla, baina ez euskara, 190 plazatan, euskara Europar Batasuneko hizkuntza hoiekin batera baloratuko da. Hau da, hizkuntza baloratuko den plazen 128an euskaraz da kontuan hartuko eta Europako erkidegoko hizkuntzekin batera baloratuko da foruzengoko plazen 115. Datu horiek kontuan hartuta delak salatu du agerian gelditzen dela, dekretu hau atzera pauso izan dela foru administrazioaren euskalduntzen, eta hain zuzen eskatu duelak merituen dekretu onartu dadile euskara berezko hizkuntza gisa hartuko duena eta plantilla organikoa dekretu horren aginduz aldatuko da euskara foru komunitateko berezko hizkuntza gisa kontuan hartuta egin dadila. Eta euskarari dagokienez ere, esango dugu, Euskal Herrian euskarazek, asteburu honetan bertan Azpeitian egingo duen topaketak bi xede dituela, euskaltzale eta independentistak batzea,
elkarrekin gogoetatzeko eta horrekin lotuta datozen 2 urteetarako norabidea markatzea eta sarea indartzea. Ostirala arratsalde honetan hasi eta larunbat osoan egingo da Euskaltzale independentisten topaketa. Orain dela 3 urte Bilabonan izan zen lehenbiziko edizioa eta hau bigarrena izango da. Intza Gurrutxaga Euskal Herrian euskarazeko kidearen esanetan aisialdi eskaintza zabalago bat bilatzeko apustua egin dute. Edukiari dagokionez, migrazioaren aferari heldu nahi izan diote olatu arrazista bat dagoelako pertsona migranteak euskararen etxai eta euskararen gainberaren erruduntzat jotzen dituenak. Ostiralean Leire Amenabarrek emango duen hitzaldian euskaldun gisa atzerritik datozen lagunak euskalduntzeko egin genezakeena hausnartuko dute. Larunbat arratsaldeko tailerretan ere bertze pauso bat eman dute eta tailer praktiko bana sartuko dute txanda bakoitzean. Horietako batean Ane Urresti eta Andrea González eduki sortzaileak nola egiten duten kontatuko dute. Larunbat goizean euskaratik independentziara solasaldia egingo dute eta ordu batetan ekitaldia. Bietan Euskal Herrian euskarazek ideia argi bat plazaratuko du. Estatu propio bat behar dugula herri euskalduna eraikitzeko. Informazioaren aria. Hezkuntzara aipagai dugu goiz honetan izan ere Nafarroko ikastolak haserre daude. Hezkuntza sailak erabaki baitu bidegabe eta arbitrarioki erabaki dutela hainbat ikastolari ituna kendu ala ukatzea eta horrek zuzenan kaltetuko dituela familiak ikastolak eta baita euskara ere esan dute agerraldi jandetsu batean. Nafarroako hezkuntza sailarekin aurre hezkuntzako eta batxilergoko itunak berritzea tokatzen da. Aurten, hor erabakitzen da, zenbat gela itundu izango dituzten ikastetxeek datozen 4 urteetan. Carlos Jimeno kontseilariak hainbat gela istea planteatu du, bai sare publikoan 19 gela eta bai itunduan 14 ikasgela. Ikasle kopurua gutxito dela argudiatuta. Horrek ikastolen kezka baina batez ere haserrea eta sumidura eragindu eta kalera atera dira asteazken honetan. Bide juridikoa ere zabaldu dute eta goranzko helegiteak jarriko dituzte hezkuntza departamentuaren aurrean ikaslean oinarrizko eskubideak urratzen direla uste dutelako. Eta astearte arratsaldean ere elkarretaratze zaradatsu egin zuten Oiartzungo plazan herriko haur eskola defendatzeko. Hezkuntza sailari ez zuteko eskatu diote herri plataformako kidekia 30 urte herriko Altxor izandako haur eskola arriskuan baitago Lakuako finantzaketa faltagatik. Helduen interesak gaientzen diren munduan aurren beharrak erdigunean jartzeko aldarriz Urmendi beti herri 03 bizirik herri plataforma martxan hasi da Oiartzunen. Herriko aurreskolak 30 urteko izaera galtzeko arriskua du eta bertako guraso langile eta herritarrek Altxor pedagogikori salbatu nahi dute. Lakuako hezkuntza sailak 2024ko azaroan jakinarazi zuen udalen aurreskolei egiten zien ekarpen ekonomikoa eten egingo zuela eta ondorioz aurreskolak partzuergoko kide izatera pasatuko lirateke. EH Bildu izan zen proposamenarekin ados agertu ez zen indar politiko bakarra, Sumar, EAJ eta PSek neurri hori adostu bitartean. Gipuzkoako udalerri ezberdinei eragin zien neurri horrek, baina bakoitzak bide ezberdin bat hartu du. Astearte iluntzean elkarretaratze zaratatxua egin zuten plataformako kideek, izan ere ez dute hezkuntza sailaren erantzunik jaso, haserre mintzatu ziren. Informazioaren aria. Eta kontu ekonomikotan aipatu beharra dugu ere ibilgailu elektriko gehienak errenta handienak dituztenen eskuetan daude. Euskal Herriko Unibertsitateak eta B3 zentroak elkarrekin egindako ikerketa baten arabera diru sarrera handiak eta hezkuntza maila altuak dituzten eta hirigunetan daude, etxeetan kontzentratzen dira ibilgailu mota hau. Ikerketaren arabera, ibilgailu elektrikoak erosteko diru laguntza publikoak diru sarrera handieneko etxeei ematen zaizkie batez ere. Azterketak ere agerian utzi du hirigunetan dauden etxeetan kontzentratzen direla ibilgailu elektrikoak eta horrek erakusten duela ibilgailu honetarako sarbideak arrakala soziala dagoela eta laguntza publikoen egungo programek ez dutela desberdinkeria hori zuzentzen. EHUk eta B3 proposatzen dute diru laguntzak diru sarreren mailarekin lotzea. EHUk ohar batean gogorarazi duenez errepidetako garraioa erronka handia da klima aldaketaren aurkako borrokan, izan ere berotegi efektuko gas gehien sortzen duten sektoretako bat izateaz gain emisioek hazten jarraitzen duten sektore bakarra da. Testu inguru horretan nabarmendu du Europako automobil parke zarrenetariko bat duela estatu espainolak eta helburua 2030erako 5,5 milioi ibilgailu elektriko izatea den arren, gaur egun DGT-ren datuen arabera 6.000 bakarrik daudela errepideetan. Eta aipatuko dugu baita ere arlo ekonomikotik, Europar Batasunak neurriak proposatu dituela,
zehazki Ameriketako Estatu Batuek eta Israelek Iranen kontra abiaturiko gerra areagotzen ari den krisi energetikoari aurre egiteko. Haien artean, familia zaurgarriei argindar mozketak debekatzea edota argindarrari jartzen zaizkion zergak arintzea aztertzen dabiltza. Zergen arloan batez ere Europako Batasuneko estatukidei argindarraren zerga arintzeko proposamena egin du batzordeak. Datozen orduetan Txipren elkartu eta eztabaidatuko duten neurri sorta Batasuneko estatukideek, erregai fosilen eta energien garestitzeari aurre egiteko neurriak berehala hartu behar direla. Uste du Bruselak izan ere jadanik gerrak dramatzan 52 egunetan 24.000 milioi euroko gainkostuak ordaindu dituzte europarrek. Gerrarako ezin dela energia erabili, iritzi dio Teresa Ribera, Europako Batzordeko trantsizio energetikorako presidente ordea, kala energia eta ekonomia segurtasunaren aldeko apustua egin behar dela uste du. Gainera, Europak kanpo dependentzia murriztu eta aterabide garbi, lokal eta efizienteen alde egin behar duela. We need energy, and we know that it can no longer be used as an instrument of domination or war. Bestalde, familia zaurgarrienei argindar mozketak egitea debekatzeko neurrian nahi du onartu Europako Batzordeak. Horretaz gain, estatuek argindarraren prezioak oso goian daudenean enpresa edota sektore ekonomikoak laguntzeko araudiaz mintzo da Teresa Ribera, Bruselak maiatzean proposamen zehatza egingo du gaiaren inguruan. Tartean egongo da, etxe bizitzen isolamendua hobetzeko edota berogailuak efizienteagoak egiteko neurriak. Neurri zehatzekin familien energia fakturak 1,25 murrizteko helburua duela aurreratu du Batzordeak. Eta baita ere, testu inguru honen adibide argia bada ere, Tubacexek bertako enpresa batzordeari jakinarazi duela Irango gerra dela eta bizi duen egoera zailaren ondorioz ez dutela erte batera jotzea baztertzen, zuzendaritzak oraindik ez du baieztatu muturreko erabaki hau. Enpresa aldi baterako enplegu erregulazioko espediente bat aurkezteko aukera aztertzen ari da, Hormuzeko itsasartea ixtearen ondorioz zodien salmentak bere aginduelako sindikatuetako iturriek jakitera eman dutenez, baina zuzendaritzako iturriek ez dute adierazpenik egin. Zuzendaritza eta sindikatuak duela 2 urtetik ari dira negoziatzen euskal enpresaren hitzarmen berria, eta haren lantegi nagusiak Laudion eta Amurrion daude. Azken 2 hilabeteetan bihurtuko lanuzte partzialak izan dira bilantegietan, elkarrizketen zailtasunengatik eta astearte honetan beste bilera bat izan dute. Elkarrizketa horietan zehar iturri sindikalen arabera aldi baterako lan erregulazio aurkezteko aukera planteatu da Irango gerrak eta petroleoaren sektoreko inbertsioen izozteak eragindako jardueraren berakadaren aurrean. Balakoak kezka ere agertu du ziurgabetasun geopolitikoa eragin zuzena izaten ari delako euskal industrian. Mikel Torres lan eta enplegu sailburuak hartarazi du kasu gehiago ere egon daitezkeela. Hoy hemos conocido Tubacex y seguramente no será la última si esto continúa y persiste. Todos sabemos que la industria vasca está muy ligada a ese comercio internacional, a esa situación también energética. Eta hain zuzen, Torres sailburuak ere talentuari buruzko ikerketa argitaratu du. Hain zuzen, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan unibertsitate graduak egiten dituzten ikasleen 10 kanpora joaten dela lanera ondorioztatu du lan honek. Aitzitik kanpora joaten diren talentudun pertsona horiek konpentsatu egiten dira Euskal Herrira, kanpotik ere heltzen diren besteekin. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako talentu iesaren inguruko datuak eman ditu Lakuako enplegu sailak. Uste baino baxuagoa da ikasketak egin eta bere ibilbide profesionalak garatzeko asmoz Euskal Autonomia Erkidegotik kanpora joaten diren ikasleak. Gainera, gehienak Nafarroara joaten direla ondorioztatu du ikerketak. Mikel Torresek gainera esan du 10 bat kanpora joaten dela, baina kopururi kanpotik datozen langile kualifikatu berriekin berdindu egiten dela. Por tanto, tener una alta tasa de personas con estudios superiores y ser generadoras de talento es algo positivo que hace que aumenten también, como no, las posibilidades de riesgo de fuga. Si formamos a buenos profesionales, seguramente tendrán muchas oportunidades que vienen del exterior para intentar captarles. Informazioaren aria. Iaia, goizako 8:00 direla badu ere, zer esana nazioartetik eta hain zuzen, aipatuko dugu Peter Magyar, Hungariako gobernura heldu eta Europak azkenean Ukrainari eman izion dirutza desblokatzea lortu da, 90.000 milioi euro emango dizkio Kievi eta Errusia isun bidez zigortuko dute ere beste behin.
Viktor Orban gobernutik atera eta diru laguntzak desblokeatzeko Europako Batasuneko 27 estatukideek hau batez babestu dute Ukrainari dirutza ematea. Budapesti Kiebek agindu dio. Rusiatik iristen zaion eta azken hilabeteetan matxuratuta egon den Druzba petrolio bidea konponduko duela. Hain zuzen diru laguntzak emateko horrekin presionatu du azken asteotan Kiebek Budapest. Txipreen elkartu dira Europako Batasuneko enbaixadoreak eta 90.000 milioiko diru laguntza emateaz gain Ukrainari gerran jarraitzeko Errusiari isunak jarri dizkio, otsaietik izoztua egonda neurri sorta hau. Eta Hungarian onarturiko LGTBI plus legeak kolektibo honen oinarrizko eskubideak urratzen dituela ebatzi du ere Europako Batasuneko Justizia Auzitegiak. Lege baztertzailea estigmatizazioa sortzen duena dela dio epaiak eta homosexuala izatea edo sexu aldatzea pedofilia bezalago delituekin alderatzen zuen Hungariak onarturiko legeak. Budapestek epaia berehala beterabazi beharko du. Egota bestela, isun gogorra jarriko dio auzitegiak. Europako hitzarmeneko 2. artikulua urratzen duela esan du lehen aldiz Europako Batasuneko Justizia Auzitegiak. Are gehiago Hungariak onartu zuen LGTBI plus legeak Europako Batasunaren funtsezko balioak urratzen dituela dio. 2021 urtean Viktor Orbanen gobernuak bultzatuta onartu zuen legea, hain zuzen homosexualak baztertzeko eta euren aurka egiteko pedofiliaren aurkako lege batean sartu zituen LGTBI plus pertsonak. Eta esango dugu ere, asteburu honetara begira 11 eragile eta gizarte mugimenduk atxikimendua agertu diotela larunbatean Gernika Palestinak deituriko mobilizazioari. Gernikako bombardaketaren 89. urteurrenaren bezperan eskatuko du Donostian Gernika Palestinak Gazako sarraskia gelditzeko. 5 abiatuko da mobilizazioa bulebarretik. 2 urte baino gehiago darama Gernika Palestina plataformak Palestinarekiko elkartasuna adierazten Euskal Herritik. Nazioarteko legedia beteko zela eta gerra kriminalak epaituak izango zirela. Amestuarren bortizkeria areagotu dela eta genozidioa eta gatazka beste lurraldeetara edatu dela ohartarazi dute asteazken honetan Gipuzkoako hiriburuan egindako agerraldian. Nere Arbizu musikaria. Bortizkeria areagotu da eta genozidioa eta gatazka beste lurraldeetara hedatu da. Ezin dugu hori guztia onartu. Ezin dugu egoera hau normaltzat hartu. Euskal Herriak ezin du besoa gurutzaturik geratu. Gainera, nabarmendu dute egoera jasanezina dela mundu osoan zehar eta impunitatea nagusitu dela nazioarteko legedia sistematikoki urratuz. Beste askoren artean AEK, Amnistia Internacional, Euskal Herriko Bilgune Feminista, Euskal Herriko Pentsiodun mugimendua, Ernai, Ikama eta SOS arrazakeria batu dira deialdira. EH Bildu, EH Bai, Ezker Anitza, Geroa Bai, PSE, Sumar, Podemos Euskadi, Alderdi Politikoek eta Lab, Etxalde, Hiru Esteilas, UGT, Comisiones Obreras eta CGT sindikatuek ere parte hartuko dute mobilizazioan. Antolatzaileek 150 atxikimendu baino gehiago osaturiko zerrenda aurkeztu dute Euskal Gizarteko hainbat arlotako pertsona ezagunekin. Eta hasian berriz, Rodrigo Duterte Filipinetako presidentea izandakoa epaitzeko eskumenak berak direla baieztatu du azken orduetan nazioarteko justizia auzitegiak. Dutertek berak nazioarteko justizia auzitegiak ezin zuela epaitu esan azerregurtxo aurkeztu zuen, baina auzitegiak ez dio arrazoirik eman. Drogen kontra Filipinetako gobernuak egin zituen kanpaina ezberdinetan, 2011 eta 2019 urten bitartean jende asko hil zuten poliziek eta militarrek. Duterte 2016 eta 2019 urteen artean izan zen presidentea, eta kalkulatzen da urte haietan 12.000 eta 30.000 lagunen artean exekutatu zituztela lekuan bertan inolako epaiketarik gabe. Manilan atxilotu zuten 2025ko martxoaren 11an Duarte nazioarteko auzitegiak aginduta eta haian auzitegiak duen kartzelan sartu zuten. Irailean gizateriaren kontrako 3 delitu egotzi zizkion, zehazki 76 lagunen hilketagatik. Informazioaren aria. Kirol aria naiz irratian. Surne Bilbao Basketek porrota jaso du, PAOKen aurka 79-63 FIBA Europako Kopako finalaren joaneko partidan, Salonikako Palataki pabilloian, Ponsarnauren mutilek partida osoa eman dute markagailuaren atzetik eta Miribilan, bazin bestean, irauli egin beharko dute finalako garaikurra berriro irabazi nahi bada. Oñatza Izpuru, egunon?
Egunon pailetan txulea bai, lehen laurdenean, defentsak erasoi gailendu zaizki eta bi taldeen saskiratze ritmoa oso basua izan dela ere esan genezake. Bigarren zatiaren astapenean talde greziarren abantaila 12 puntutaraino joan da. Partidako alderik handiena, talde bizkaitarraren unerik kritikoena zirudienean, Giliar agertu da taldeari bultzada emateko. Azken laurdenean, hasiera oso ona izan da Bilbotarrentzat, Greziarren aldea puntu bakarrera murriztu bai dute 60-59 eta horrek utxartea espatzera behartu du Greziarren enterratzailea. Jaboski izan da ikaragarri talde baten gidaritzapean. Jauma Ponsarnau. Las sensaciones de que no estamos a nuestro 100%, pero estos días con el trabajo, pues con positivos porque vamos evolucionando y con la esperanza y la convicción de que mañana estaremos mejor. Nosotros respetamos muchísimo la evolución que han tenido. Intentaban con el anterior entrenador pues tener un poquito más de esencia de empezar más juego colectivo y ahora el juego colectivo aparece desde las individualidades, pero organizadas y muy bien pensadas. Es un equipo que tiene punto y que ha crecido también en su solidez defensiva. Y vamos a tener también que atacar pues como equipo. Mucha ilusión, muchas ganas de hacerlo bien, muy concentrados. Nuestro focus es entender que es como un partido muy largo, de 80 minutos o más, y que estos primeros 40 minutos se juegan allí y ojalá pues estos primeros 40 minutos tengamos el mejor resultado posible. Bestalde Reala Kopako ajea ordaindu eta Getaferen kontra galdu duanoetan utxeta bat aldere Madrildarra nagusi duanoetan Gorrotxetegi bere atean sartutako golari esker lehen zatian Brais Mendeze penaltia utxe egin du txuri urdinak markagailuan aurretik jartzeko aukera. Bigarren zatian Reala berdinketa lortzen saiatu da Aranburu Barnetxe eta Oskar Sonen bitartez, baina Mataratzoren futbolari zorroztasuna falta izan zaie Soriaren ate aurrean. Jon Gorrotxetegi. Nik uste lehenengo zatixan partidua bota gula ez. Beraieko beto irten dira, dueluetan hobeto egon dira lehenengo zatixan. Egisa, penaltixa faia dugula eta, sartuko genu hasta que use pasauko zen. Eta, bigarren zatixan saiatu gara. Nik uste dut asko sobeto egon garela. Beraiek ez da asko laguntzen ritmoa egotia partiduan, eta batuz bukau da partida. Holako ekipo baten kontra aurretik jartzea beraiek jolasteko modua aldatzen dabe guztiz, eta nik uste dut hor min askoz gehiago ingo genula, baina faiau dugu, hau futbola da, eta pena bat. Bestalde Zarauzko udaletxean itzulia bomen lasterketaren 5. edizioaren aurkezpena egin zuten atzokoan. Gipuzkoa eta Bizkaia besterik ez dituzte zapalduko maiatzaren 15-tik 17 bitartean. Guztira 372 kilometroko ibilbidea 12 mendate barne. Lehen etapa Zarautzen izango du hasiera eta helmuga kostatik ariko dira ziklistak, behin Kalbari igota barnera jotzeko Azkarate, Santageda, Etumeta eta Garate ganditu beharko dituzte. Bigarren etapa Abadiñotik Zornotzara joango da kostaldetik eta azken etapa klasikotzat jo daiteke Donostian izango du irtera eta helmuga eta iazko bera izango da. Motzena izaren erren 119 kilometro, arraro izango lizateke tropela handia bulebarrera ailegatzea. Txerrendularitzearekin jarraitu behar dugu, Flexa balon ikaragarrizko atzokoan, pareta atzarra berriz ere, genditu zutelako Uiko Arresia eta Paul Seixas, Frantziako izargazteak, Itulia Bas kontreko azken irabazleak, Uiko Arresian agindu eta Flex balon irabazi du nagusitasunez. Jon Izagirre Ormaiztegiarra, 7. helmugaratu da irabazlearen gandik 10 segundura. Beste bi aipamen amaitu baino lehen, bi izen propio batetik Georgian egiten ari diren alterofiliako Europako txapelketan, Naroa Arrasate Atarabiarrak 79 kilotako kategorian, bi denboretako altxaketan, zilarrezko postu lortu baitu, 128 kilo altxatu ditu, ala estatu mailako errekorra ere ezarri du Naroa Arrasate. Eta beste izen propioa berriz, Carlota Ziganda dugu denboraldiko lehen txapelketa garrantzitsuaren atean delako golf jokalari Nafarra, Chevron txapelketako Park Golf Kurs memoriala jokatuko du eta munduko onenak izango dira bertan munduko lehen postuan dagoen Jeno Tikilul Tailandiar gaztea barne peile. Guzti hauekin geldituko era, eskerrik asko Ñat. Bai, gero arte. Informazioaren aria. Eta azkenik esango du ere, Euskal Artea Veneziara itzuliko dela 50 urteren bueltan, 1976an Francisco Franco diktadorea hil eta urtebetera, Binalak leku egin zion Euskal Artistek bultzaturiko programari eta maiatzaren 6-8
Il Baskia a la Bienale 1976-2026 programa instituzional akademiko eta artistikoa garatuko dute Italiako hirian. Bienalak lekua egin zion euskal artistek bultzadutako programari 1976an eta pabilloi propiorik izan gabe ere Venezia nazioarteko bozgorailu bihurtu zen, zinemaren, musikaren eta ikusizko arten bitartez, Nestor Basterretxea, Fernando Larruquert, Jose Antonio Sistiaga edo Mikel Laboak gisako artistek nazioarteko eztabaidaren erdigunean kokatu zuten Euskal Herriko errealitate kultural eta politikoa. Ibasi a la Bienale 1976-2000 eta 26 proiektuak memoria pentsamendua eta sormena uzartuko ditu eta haren arratz instituzionalak Eskuola Grande San Giovanni Evangelista izango du agertokia. Kultura ez dala soilik adierazpena, kultura herri baten azpiegitura simbolikoa dala. Komunitatea eraikitzeko, pentsamendua sortzeko eta munduan nortasun propio, ireki eta garaikiderekin kokatzeko tresna dalako. 50 urte geroago, Veneziara eraman dugun proiektuak memoria eta sorkuntza garaikidea uztartzen ditu. Eta Euskadi, nazioarteko artearen esenatoki nagusietako batean kokatzen du, nortasun propioa duen herri moderno eta sortzaile gisa. Bai, Ibone Bengetxea genuen hau, Eusko Jaurlaritzako lehendakari eta kultura sailburua, bestalde esango dugu ere, gure zirkuak Olaberrian hasiko duela, bere 9. bira, apirilaren 25ean eta Oñatin izango dute bigarren geltokia maiatzaren 15etik aurrera. Aurtengo ekitaldiaren, hain zuzen, muina, xaribaria izango da. Ezin zuzen, zintzarrotxa edo galarrotxa da hau, erdiaroan Europa mendebaldean norbaiti seka edo zentsura egiteko herriko jendeak eginiko zaratotxa besteak beste Euskal Herrian bigarren ezkontzak izaten zirenean. Azaldu dutenez, gerora zirku garaikideak egin du bere xaribaria pistara elkarrekin agertzen direnean zirkuko kide guztiak egiten duten algara zalaparta eta postasunari egiten zaio halako definizioa. Goizeko 9:00 gutxi pasata. Informazioaren aria. Hemen dira Gatikako San Marko jaiak, oroitzapena aztezinak sortzeko prest gaude. Apirilaren 24tik maiatzaren 3 aukera zabala izango da. Kontzertuak, umentzako jolasak eta aurten berriz itzuliko den azoka, bere 24. edizioa beteko duena. Zatoz Gatikara, jaigiro ederrean elkarrekin gozatzeko aukera paregabea izango dugu. Gora San Marko jaiak! Etxean berrikuntzak egin behar dituzu? Behar duzun guztia daukagu. Sukaldeak, bainugelak, zeramika, armairuak, leihoak, zoruak, ateak, denedarik leku bakar batean. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena eta aholkularitarik onena mota guztietako etxeetan espezialistak direnen eskutik. Bai, Alkainen! Badakizue Orioko aurrek hori koloreai, haupa Orio kolorea esate dutela. Ez da posible. Urdina, gorria, berdea eta haupa Orio. Haupa Orio. Eta bideo horiek txakurran merendola, txakurrai kriston ansiedadea sortzen, jartze jotelako tarta bat aurrean, baina zorionak kantatu arte, ezin dute da, txakurra da horta denak, zorion, a ber, ez da pertsona bat, txakur bat ez da pertsona bat. Hoi da nik uste gai interesgarria, kotxetan zeri buruz hitz egiten du jendea. Nik nire kotxeko elkarrizketak grabatuko balia, Euskal Herritik alde. Beste txiste bada hor, Has estao? Bueno. Gero programa kenduko digu, la normal. Bita Piku, aste artero 6etan, naiz irratian eta naizen YouTube kanalean. Epaiak, baimena emandu eta realak baloia jokoan. Marrero. Baloia geresek erdiratu. Batia buruz. Gol! Badoa Sorlot. Jautik. Gelditu egin Marrero. Hortxe, baloia kokatuta Julian Álvarez. Marrero badoa bere tokira.
Badoa, Julián, gelditu, Marrero beste behin, zer da hau, Aitor? Eta nola bota du? Nondik atera da? Gipuzkoa jartiko duen jartiketa. Venga, Pablo. Hau da, Aitor Zabaletentzeko jartiketa. Badoa, bai! Kopako txapeldun! Bozan ezazue dira, urau, besarka zaitezte, pozez hartu ezazue guztia. Zer izan da hau? Esango ondo Aitorrek, Aitor Zabaletaren gatik, merezi zuen honek. Atletico Madrili, garaitu zaio! Etorri da mendekua! Naiz irratia. Bero heldu zaigu ostegun honetarako analisi mailaren tenorearen naiz irratian eta gaurkoan, naiz eta garako kazetari eta lankidak izango ditugu gurekin, Alaia Sierra, Martxelo Diaz eta Iraia Oiartzabal. Egunon, zer moduz? Bakarrik utzi nauzu, egunon? Bakarrik utzi nauten, egunon. Egunon, Iraia. Horrel zaudete, Martxelo eta Alaia, egunon? Bai, kaixo, egunon. Bai, egunon, bai. Zer moduz, oporrak pasa dira eta berriro bueltan? Hoi da, betiko martxan. Hori da, ondo, Aztu ditugu oporrak, Bai. Bueno, nostalgia eta orain opor berriekiko nahiak, uda badatorrelako. Baina gaurkoan bestelako kontu batekin hasi beharra dugu, azken orduko albistea dugu gure etxean, eta albiste esanguratsua Xabier Sánchez Erauskin, egin egunkariaren sortzailetako bat eta bertako erredaktore burua izandakoa 91 urterekin hila. 1950 urtean apaiz bilakatu arren Ternuako uretan arrantzale lanetan ibili ostean egin zen kazetari. Egin egunkariak Gasteizen izan zuen lehen delegazio burua izan zen, bai eta .jora aldizkariko zuzendaria ere. Herri Batasunako Mai Nazionalean ere parte hartu zuen, Elkarri eta Herria 2000 Eliza elkartetan ere lan egin zuen eta erretiro hartu aurreko azken urteetan kazetaritzako irakasle jardun zuen Euskal Herriko Unibertsitatean. 1983ko apirilaren 15ean 18 hilabeteko espetxe zigorra jarri zioten .jora aldizkariko 2 artikulurengatik. Hau aurretiaz Espainiar estatuko erregea irentzea egotzita beste 6 hilabeteko zigorrari batu zitzaion. El paseillo y la espanta artikuluan Borboia Gernikako juntetxera egindako bisita zuen izpide zezenketako hizkera erabiliz tonu umoretsuan. Francisco Franco diktadorea hilosteko iritzi delitu batengatik kondenatua izan zen lehen profesionala izan zen. 2024 urtean Euskal Kazetarien Elkargoak bere ibilbidea saritu zuen eta urte hartako Euskal Kazetaritza sarien ohorezko garaikurra eman zioten bere semearekin batera igo zen holtzara. A Xavier le gustaría tener un recuerdo para sus colegas de profesión en los distintos medios por los que ha pasado, especialmente para aquellos con los que coincidió en .jora de Euskal Herria y en el clausurado Egin, y para quien fue su director en dicho periódico, José Félix Azurmendi. Un recuerdo también para los compañeros y compañeras del Departamento de Periodismo de la Universidad del País Vasco, con quienes compartió su tardía vocación por la docencia de la comunicación. Si se le permite, le gustaría despedirse con 3 breves dedicatorias. La primera a su esposa Menchu, uno de los grandes apoyos de su vida. También querría dedicar este premio a aquellos arranchales de la flota bacaladera de Saint-Pierre, que en las gélidas aguas de Terranova se convirtieron en su primera audiencia mediática, tanto desde las páginas de la revista Platusha como a través de las ondas de la emisora del Stella Maris, y que a buen seguro contribuyeron a inocularle el virus del periodismo. Para concluir, una cariñosa dedicatoria al gran escritor José Bergamín, el ángel rebelde en palabras de Xavier.
Ezagit, ezagutu zenuten ala behintzat bere referentziaren bat baduzuen, Martxelo, ezagit zure kasuan? Bai, ni uste garai bateko kasetaritza eredu dala, Sánchez Erauzkin, eginen hasierako, eginen altzatzeko lanetan egondakoa, Punto y Hora aldizkarian ere egondakoa, eta, pixkat Euskal Herri zaratatxu edo borrokan murgildutako Euskal Herri baten kasetaritzaren eredu, kontuan izan behar dugu, espetxea ere ezagutu zuela bere idazkiengatik, errege Juan Carlos erregearen kontra egiteagatik, eta behar bada esanguratsua da nola aldatu diren gauzak batentzat eta bestearentzat, erregea orain Abu Dhabin dago erbeste delako batean, eta, Xabier Sánchez Erauzkin ikusten dugu, kasetari munduko jende guztiaren onespena eta txaloa jasotzen ari dela, eta hori ere oso esanguratsua dela. Hain zuzen, Gasteiztarra zen bera, eta alaia ez dakit generazio aldetikan, guztiz ezberdina bazara Xabier Sánchez Erauzkinekin, baina suposatzen dut, Gasteiz Amankomunean izan da, kaso gaur erredakzioan aipagai izango zuela bere heriotza. Bai, Gasteizkoa izan da, segurenik gaur aipagai izango dugula, izan ere, Martxelok aipatu den bezala, eredu izan zen, eta Gasteizko redakziokoek ezagutu izan zuten, eta aipagai izango dugu, bai. Ez dakit, Martxelok esan duen ari ez pixkat, zerbait gehitzagatik, ez goizean argitaratu dugun pieza Iñaki Iriondorena, eta, oso polita da ez, nola deskribatzen duen ere, berarekin lan egitea zer izan zen, ez, eta, garai hauetan etengabean ere gabiltzala kazetaritza egiteko, modu berrietara egokitzen, ez, eta, gure komunitatearen gana ahalik eta gehien eta moduriko berenean iristeko bideak bilatzen, ez, uste dute, aintzindari edo gure aurrekari oso garrantzitsua ere izan zela bera, ez? Eta, kazetaritza konprometituaren aldeko lan handia egin zuela, ez? Eta, bestelako konpromiso politiko batzuk ere hartu zituen bere ibilbide luzean zehar, eta, uste dute gaur egun garenaren parte bat ere badela konpromiso horrek erakutsitakoa, ez? Aipatuko dugu bestalde, gaur aurreikusia bai genuen kontua bazela, Irale Murgiltze ikastaroen alde sinadura bilketa abiatuko dutela, Steilas Lab eta ELA sindikatuek gogor jo dute Hezkuntza Sailaren aurka irakasleak euskalduntzeko programako hainbat ikastaro bertan bera uzteko asmoa izategatik. 3 sindikatuek Hezkuntza Sailari galdegin diote irakaslentzako euskarazko murgiltze ikastaroak mantentzeko langileen ordezkarien gehiengoarekin murgiltze ikastaroen diagnostikoa indartzea eta dimentsionamendua adostu bitartean. Miren Zubizarreta. Neurri eta baliabide berriak behar direla. Baina, hoiek ezin dituztela gaur egun daudenak ordezkatu. Zentzu honetan murgiltze bidezko formakuntza honen irismena eta eragina hobetzeko neurriak langileen ordezkariekin jorratzeko eta adosteko eskatu diote sailari. Haize Arbide. Ez digutela partekatu dekretuaren zirriborroa, ez dakigula zeintzuk izango diren helburuak eta irizpideak, horregaitik gure aldarrikapen nagusia, hain zuzen hori da, irale programa dagoen moduan eta funtzionatzen duen moduan mantentzea. Peio Ruiz de Agirre irakaslea eta lab sindikatuko ordezkaria izango dugu gurekin segituan, ez dakit, une batetik bestera izango da hau, baina adierazi dute, 3 sindikatuek Hezkuntza Sailari galdegin diotela irakaslentzako euskara murgiltze ikastaroak mantentzeko, langileen ordezkarien gehiengorekin murgiltze diagnostikoa indartzea eta dimentsionamendua adostu bitartean. Peio Ruiz de Agirre irakaslea eta lab sindikatuko ordezkaria, egunon? Egunon. Ikastaroan, zehazki aipatzen da, murrizketa erremotako ikastaroetara aplikatzen dela, ez dakit zer da hau, erremota hau? Aipatu behar dugu, Iralek mota ezberdinetako ikastaroak ematen dituela,
eta hauek izango lirateke irakastorduetan ematen diren irakasleentzat euskara eta euskalduntzean sakontzeko ikastaroak. Ez dakite, badauden beste ikastaroekin alderatuta ezberdinak dira hauek, ala murrizketa guztiei eragingo die? Bueno, hori da ez dakigun gauzetako bat. Guk argi aipatu dugun bezala, hilabeteak daramatzagu galderak eginez, informazio askatzen, eta ikasturte hasieratik zegoen zurrumurrua, ikastaroak orokorrean bertan bera geratu behar zirela. Zentzu horretan hainbat galdera biali dizkiogu hezkuntza sailari, eta erantzun digutena irale bera mantenduko dela. Mantenduko zela esaten zigutenean, aipatzen zuten modu orokorrean. Ikastaroak, esan bezala, mota ezberdinetakoak dira, badaude batzuk, nolabait esaten dugunak, irakasleen ordutegien barruan egiten direnak, eta mota ezberdinetakoak, ezta? Batzuk izan daitezke hizkuntza gaitasuna hobetzekoak, kurrikulumaren euskal dimentsioa lantzekoak, ahozko jarduna sustatzeari begirakoak, edota ikasmaterialgintzari lotutakoak. Egindako galderei erantzunez esan izan digute, ikastaroak haiek moldatuko zirela eta gainerakoak mantenduko zirela. Ez egite euskararen baita gaitasunak, ez? C bat, B2 eta olakoak mantentzekoak edo ateratzeko mantenduko zirela, baina ikastaroak, irakasleon ikastaroan egiten direnak, nolabait aldatuko zirela. Eta mailari dagokionez, ikastaro hauek zertarako balio dute, edo behintzate zen mailatako euskalduntza suposatzen dute? Bai, hauek denak ari dira bideratuta euskara maila jasoa do lortzeko, Europako referentzia marko bateratuko, bat maila eskuratzekoa. Horre aipatu nahi dugu hain dela, 45 urte irale hasi zenean, gure sistemako irakasleen uneko 5 edo baino ez zuen bere burua euskalduntzat, eta azken urte honetan iralekindako lanaren ondorioz, ezagutza hori handitu eginda, eta gaur egun esan dezakegu 90% iristen dela ezagutza hori. Baina, azken urtetan, gizartean bertan gertatzen den bezala ikusten dugu, gaitasun hori apaldu egin dela, kulturaren transmisioa bera ere apaldu egin dela, orduan bat mailara iristeko, nolabaiteko ikastaroak dira hemen planteatzen direnak. Jakin dugu baitare, halako ikastaro hauek zenbat irakasleri eragiten diete, zenbat irakaslerentzako ikastaro izaten da, zenbateko eskaera izaten da? Hori urtetik urterako datuak desberdinak izaten dira, baina esango genuke, irakastorduetan, ematen ikastaro hauetan, 400 gora irakaslek hartzen dutela aparte. Horrek sortzen duen, ordezkoak, sistema sartzeko, honek ere eskaintzen duen bestelako aukerarekin. Egia da, guk uste dugu iralek behar duela dimentsionamendu bat, indartze bat, eta horren arte, bertan parte hartzen duten irakasle kopurua handitu barko litzatekela. Eta zentzu horretan, guk iraleko langile desberriekin egindako bileretan, hitz egin dugun bezala, formakuntza hauek, moldaketa, zabalpena horregatik aipatzen dugu, dimentsionamendua guk uste dugu gaur egun euskerak eta euskal kulturen transmisioak erronka berriak behar dituela, irakasle gehiagoren gana iritsi beharko ginatekela, eta orduan hor pauso bat emateko aldarria egin genuen, eta horti dator, baliabideak gutxienez mantendu eta handitu beharko liatekela. Guzti hauekin gelditzen gara, eskerrik asko gurean izategatik. Bale, zuei. 2 minutu goizeko 9 izan ditezen, aipamen azkar bat egingo dugu, askotan aipatzen den aldarrikapena izaten dena da, horre publikoa dena euskalduntzeko, edo aldarrikatzen da, horre orduetan, lan ordu horietan euskalduntzeko aukera izateko liberalizazio horiek, azalpenengatikan ikastaro hauek badirudi
horri erantzuten diotela, ez dakit zer iruditzen zaizu esandako Iraia. Ez, bai, batez ere sare publikoan dagoen gabezia nagusietako bat edo badela euskarari lotutakoa, ez? Eta nik uste dut, bueno, askotan ez garela kontziente, ez, edo izan beharko genuke akaso gehiago ze garrantzitsua den, bueno, euskararen transmisiorako lan horretan, ez, eta oro har, ez, gizartean egiten den lan horretan, bueno, hezkuntza badela kate begi garrantzitsuenetako bat, ez, eta hor, bueno, nik uste ezinbestekoa dela irakasleek behar besteko euskara maila izatea, ez, eta batez ere ez bakarrik maila izatea, baizik eta lan hori ere ikasleekiko transmisio lan hori egiteko gaitasuna eta, bueno, behar besteko baliabideak izatea, eta beraz, bueno, nik uste garrantzitsua dela, bueno, egotea, behintzat ez dakite zein den formula, zein izan daitekeen izena, baina egon behar du eta indartu behar da hori ahalbidetuko duen bueno, sistema edo sarea edo dena delako, ez? Eta uste dut, bueno, hor lan handia dagoela egiteko eta bueno, hezkuntza sailetik, ez? Bueno, bestelako formula bat sortu dela edo, bueno, ez? Hezkuntza legean ala jasota datorrelako hor badirudi lanean dabiltzala, eta nik uste, bueno, kezkagarria litzatekeela edozein baliabide kentzea, ez bada euskararen transmisio eta ikasketa lan hori indartuko duen beste zerbait egongo delako. Ematen du nagusiki erantzun baten zain gabiltzala, hezkuntza sailak zer nabarmentzen duen, Martxelo, zuri zer iruditzen zaitu? Bai, pixkat ikusi beharko da, zerekin ordezkatzen duten kurtso hauek, ez, baina, bueno, sindikatuak atera baldin badira beraien kezka azaltzera, baina uste, bueno, kezka hori irakasleen artean egon badagulako izango dela, ez? Eta honekin batera, azken inkestek eta beti nabarmentzen dute, euskararen ezagutza handitzen baldin bada ere, erabilera bera juten dela, ez? Eta hori kezkagarria da. Eta, bueno, hezkuntzak ni uste erabileraren sustapenean, bueno, bere papera bete behar duela, ez? Eta horrelako berriek, bueno, ezin eguna pizten dute, ez? Ikusi beharko da gero ere lakoako gobernuak nola moldatzen duen hau, baina esan bezala sindikatuak agertzea bere kezka azalduz, ni uste kezkagarria da. Baina? Bai, bueno, nik uste dut kasu honetan, bueno, lakoako gobernutik proposatu beharko zena da beste alternatiba bat, ez? R motako ikastaro hauek bertan bera gelditzen badira, bueno, hori ordezkatzeko beste modu bat proposatu beharko zela, ze izan ere, euskararen transmisioan eskolek eta ikastetxek duten garrantzia funtsezkoa da, eta horretarako hori bermatzeko eta hori kalitatezkoa izateko irakasleen formakuntza ere bermatu behar da, eta horretarako, bueno, ikastaro hauek importanteak dira, eta bertan bera usten badira, edo zerbait aldatzen bada, kontuz egin beharko zen, eta bilatu beharko zen beste modu bat, bueno, hori bermatzen jarraitzeko, ez? Ez bakarrik zerbait aldatzea, eta ez aztertzea zer behar dauden, eta zelan ordezkatu daiteken kendutako hori. Goizeko 9 eta 2 direla azken orduko dagokienez esango dugu, Astigarragak 3. izarra eta Hernanik 4. lortu dula 0 zaborren honela, Hernani Euskal Herriko izar gehien dituen herria da esparrunetan, Usurbilekin batera. Lander Martínez, egunon. Egunon Pegi eta egunon entzuleok. Zero Waste Europe eta Mission Zero Academy Miza elkarteek 3. izarra eman diote Astigarragari eta 4. Hernaniri Europa udalerrientzako 0 zabor ziurtagirian gehienekoa 5 izar direlarik. 2023an ekimena bultzatu zenean Astigarragari 2 izar aitortu zitzaizkion eta Hernaniri 3 gaur egunera arte emandako aurrera pausuei esker izar bat gehiago jaso dute Urumeako 2 herriek. Proiekturaren helburua da 0 hondakinerako trantsizioa bizkortzea eta ekonomia zirkularra Europako herri zein hirietan ezartzea. Miza da udalerrietako azterketa egiteko arduraduna, bete beharreko eta baliogarri diren irizpideak aztertzen dituzte behin betiko puntuazioak ezartzeko. Xabier Urdangarin Astigarragako alkateak sariaren aitortzaren garrantzia azpimarratu du eta egun bizi diren erronka ekologikoei aurre egiteko beharra.
erronka globaliz hitzaiten nahi ga, transizio ekolosozialaz, ekologikoaz ari gaitzaiten, ekosozialaz, desazkuteaz, konsumoa ere aldatu behar dugu. Ze importantea dian hondakinen kudeaketa on bat egitea transizio ekologiko eta ekosozialean, ez? Hortan nahi gea, hortan eredua hiru herri hauek eta bertan herritarrek daukagun kontzientzia gauzak ondo egiteko, ez? Gure eguneroko hondakinek eta konsumoak zuzeneko eragina dutelako, ez? Maila hortan gaude, transizio ekosozialeko pausoan gaude, erronka desberdin modu desberdinetan erantzuten, eta hondakinen kudeaketa zalantzari gabe, horietako garrantzitsuenetako bat bada, eta ustet bai Astigarraga, Usurbil eta Hernani goreneko mailan gaudela, eta hori esan dezakegula, eta hori ziurtagile honek hala adierazten dula modu objektibo batean ere. Ba, honen ostean egunaren nondik norakoak ere ezagutu nahi ditugu. Itxaso Leon, egunon? Egunon Pegi, egunon entzulei ere, ostegun honetan besteak beste giza eskubideen behatokiak ekimen aurkeztuko du torturak ez ikertzearren Estrasburgok kondenatutakoen kasuak ikertzeko. Iruñeko kolektiboek abiadura handiko trenaren paralizatzea salatuko dute gaur, kaleratzeak stop elkarteak ere salaketa egingo du, Kutxabankek Irungo etxebizitza baten ustutzeari berrekiteko eskatu duela eta familia zaurgarri baten kasuan. Bestalde, EHUk udako ikastaroen 45. edizioa aurkeztuko du Bilbon. Gasteizen Nuria Teson gerrako kazetariak hitzaldia eskainiko du arratsaldean eta aipagai izango du Gaza eta Irango kasuetan geopolitika nola uztartzen den emakumeekiko indarkeriarekin. Eta gaur ere urteko WordPress argazkia aurkeztuko dute. Ekonomia aurreikuspenetan Gipuzkoak iruzurraren aurkako borrokaren iazko emaitzak aurkeztuko ditu. Tubor Reunidoseko langileek elkarretaratzea egingo dute Bilbon enpresaren aurrean, idatzi bat entregatuko diote eta ostean Lakuako egoitzaraino mobilizazioa egingo dute. Elak prentsaurrekoa emango du absentismoaren, laneko osasunaren eta kriminalizazioaren inguruan eta Ela eta Alabek deituta. Bestalde, 2 orduko lanuzteak egingo dituzte Euskal Autonomia Erkidegoko udaletxeetan. Aurreikuspen ekonomikoekin amaitzeko Gipuzkoako egoitzetako langileek elkarretaratzea dute lan harremanen kontseiluaren aurrean, negoziazio maila bilduko da Alaber eta Elaren proposamenari erantzungo diote. Kulturan ezin ahaztu gaur liburuaren eguna dugula eta bestela ere esatea modus operandik bideoklip berria estreinatuko duela primizian naizen eta Donostiako giza eskubideen zinemaldian 2 filmen proiekzioa eta hoien inguruko prentsaurrekoak jarraituko ditugula. Etxekoak eta Aldapa. Hoiesek ostegun honetan aipatuko ditugun gaietako hainbat. Oso, eskerrik asko Itxaso. Eskerrik asko Pegi. Eguraldia eta trafikoa Naiz irratian. Errepideoken ez bada nabarmentzeko jazorarik? Aipatzeko dugu hainbat ibilgailuren arteko istripua izan dela A8 errepideko 113. kilometroan Arrigorriagan Galdakaoko norantzan herri bat itxita dago eta autopilaketak areagotuz doaz zehartarazi behar zituztegu ere entzuleok autopilaketak AP8an eragiten hasi direla jada. Eguraldiari dagokenez esango dugu, oraingoz behintzat Euskal Herriko zeruan badela, lainoren bat edo beste, baina gaurkoa badirudi egun eguzkitsua izango dela eta temperature gorantze egingo dutela, alare, fresko xamar, oraingoz Gasteizen 9 gradurekin, Iruñan 12 gradu dauzkagu, Donostiala Donibane Garazin 13 gradu, 14 gradu Maule eta Baionan eta 15 berriz Bilbon. Eguraldiaren nondik norako guztiak Iker Ibarluzeak. Udasasoiko eguraldiarekin jarraituko dugu ostegun honetan ere. Goizpartean goio-dei finak ugariak izanagatik ere eguraldi eguzkitsua nagusituko da eta giro ederrazko zatu halko da lurralde osoan. Arratsalde partean Pirinioetan eta hegoaldean bero hodei batzuk garatuko dira, baina oso gutxi izango dira, gainera ekaitzetarako joera oso txiki izango da, beraz zaparrada isolaturen basalbu orokorra mintzat ateri utxiko dio eta alaxe arratsaldeak mintzat itxura lasaia izango du lurralde osoan. Haizeak hego ekialdetik eta bizi joko du, arratsalde partean ipar isurian ipar ekialdekoa nagusituko da eta indar pixka bat galduko du. Temperatura minimoek nabarmen xamar behera egingo dute, 6 eta 11 gradu bitartean errendituz, aldiz 6 eta 13 gradu bitartean errendituz barka, aldiz maksimoek Kantauriar isurialdean gora egingo dute eta litekena da hegoaldean zertxoet jeistea ere, ipar isurian maksimoak 24, 25 eta 28 gradu bitartean errendituko dira eta hego isurian 24 eta 27 gradu bitartean, temperatura maksimoetan freskoenak gaurko honetan Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz Kantauriar isurialdearen barnealdean eta bereziki Bizkaian. Informazioaren aria Naiz irratian. Euskotrenek jakinarazten du.
Asteburu honetan planik baduzu, Euskotren duzu. Gaueko zerbitzu bereziak larun batetan, kezkarik gabe gozatzeko. Informa zaitez ordutegiei buruz Euskotrenen webgunean edo gure aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren. Eusko Jaurlaritza. Euskadi berria. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Ziklismoaz hitz egitera gatoz Euskal Herriko itzulia, abian da duela. Maldan bera, leginan bera egin du bidea Pol Seisaz liderarekin batera. Doa, Alex Aranburu barnekaldetik indartsu garaipena eskuratuko du. Eta garaipena handia, azelako lana, Alex Aranburu garaie. Euskal Kirolaren hitzordu nagusiak, Naiz Irratian. Ziklismoari dagokionez, emakumezko itzulian Naiz Irratian, maiatzean juntatuko dizueguna gustora eta pasioz beteta gainera. Kaixo naizale, kaixo regezale, berriro gaixotzen hasteko prest? Reggae Fever irratsaioaren denboraldi berria bueltan dugu. Azkeneko 15 urteetan bezala, 60. hamarkadako Jamaikar erritmoak landuko ditugu aurtengoan ere. Ordukoak eta gaur egunekoak, euskal taldeak agenda ere topatuko duzu gurera hurbiltzen zarenean. Zita berria ostegun gauerditan izango da. Eta ez ahaztu, reggae sukarra ona da. Don't you try to stop them, you don't know what it means. The reggae fever is good, the reggae fever. Goizeko 9:11 eragile eta gizarte mugimenduk agertu diote atxikimendua, heldu den larun baterako Gernika Palestinak deitu duen mobilizazioari. Gernikako bombardaketaren 89. urte urrenaren bezperan eskatuko du Donostian Gernika Palestinak Gazako sarraskiak gelditzeko, 5:00 abiatuko da mobilizazioa Bulebarretik. Bai, Meñika, Gernika Palestina plataformako kida da. Egunon? Egunon, Ana Lekarri. Nolako aurre ikuspena duzu larun bat honetarako mobilizazioarentzat? Bueno, gu behintzat uste dugu deialdiaren zentzu guztia jendarte zibil orokorrean oso ondo jaso izan duela, beharrezkotzat ikusten duela, eta uste dut baitere hori badala gaur egun gure euskal jendarteren horieteko bizio eta erantzunkizunaren horieteko lagina ez. Eta aldi berdinean, Gernikako bombardaketaren testu ingurua iruditzen zitzaigun simbolismoz, nola baitere koherentzia bat emoten ziola baitere gure herri izaerari eta gure herritik mundura hitz egiteko noiteko marko bat eskaintzen zigula, eta guztot eskeratoki guzti horren aurrean, pulsio sozial hori beste behin ere aktibatzea eta protestarako baitere bitartekoak jartzea ezinbesteko dela, orduen espero dugu erantzun positibo bat jasotzea, uste dut egoerak eskatzen digulako. Horre simbolo horrekin lotuta ere, bestelakoetan egin izan dira performanceak, ekimen zehatzak, halakorik egon daiteke larun bat honetan, ala soilik mobilizazio izango da. Guk hasieratik baitere hori pretensio moduan eduk izan dugu, ez bereziki zerbait eran ez arrazoi pixuzko bategaitik, baizik eta gehiago uste dugulako, horrelako mobilizazio batek, ekimen deigarriago batekin gehitu ez gero, oihartzun gehiago izateko bokazioa izan dezakela, eta oraingoan baitere, horreri baitere erantzungo dotzegu, atzo baitere egin genuen agerraldian, deialdi berezi egin genion jendeari, gurekin harremetan jartzeko, nahiko genukena da, beltzez guztiz jantzita etortzea, nahi dugulako mobilizazioen justo aurrekaldean,
bereziki ereildakoak diren umen gorpuzkini horiek eskutartean edukitako noiteko hilera luze batzuk irudikatzea. Ez nolabait ere horren atzean baitere badagoen mezuari baitere heltzea. Bisualki horrek impactu handia eukin dezakelako, baina bezetik azkenean esatu sionistak aplikatzen ari duen genozidio eta edatzen ari duena lurralde osoari, jo puntuan jendarte zibila dauka, jendarte zibila horren noiteko gaurkoa eta biharkoaren noiteko adibidea diren umeak ere jo puntuan ditu, eta nolabait ere, herrien etorkizuna baitere kolokan jartzeko bitarteko bihurtzen ditu, ez? Eta uste dugu horreri atentzioa jartzea pertinentea eta beharrezkoa da. Gernikako bombardaketan baitere, monsan bezala, ez? Ume asko baitere erailak izan zirelako, sarraskia guztiz edatu izan zutelako. Hori bera ularogeita urte geroago, Gazan, Libanon eta hainbat lekutan emoten ari da, eta horreri gure herritik arreta zorra astea, hori, arduratik egindako zerbait da, ez? Horren baita ere, Gazako fokua mediatikoki apaldu ere eginda, Israelek lerro horia ezarri zuenetik eta bestelako gerra fronteak zabaldu direnetik. Orduz geroztik Gazako zerrendari dagokionez egonda aldaketarik? Zoritzarrez ez, eta, aldaketa nabarina igual agian da zuk aipatu duzuna, ez? Badirudi orain genozidioaren dimentsio guztiak ezagarrarazi direla konkretuki, mediatikoki igual ez dagoelako erdigunean, baina horrek ez du esan nahi, errealidadea horrela ez denik, ez? Eta goratu behar dugu baitere, justo urriaz geroztik, ustezko zueten bat aplikatu edo adostu zutela, baina 800 bat hildako da badaudela Gazan, zueten baten testuinguruan, giza laguntzarako baitere konboiak eta sartzeko adostasuna egon zen, eta oso modu urri eta tantaka sartzen baino ez dira, ez? Orduen lehenagoti baitere, kontestualizatuta era suntxitua dagoen lurralde batean, bizirauten ari dan, 2 milioi eta piku pertsonako errealidade bat dela, eta gero gaina kontuan hartuta, negu gordin bat baitere, pairatutakoak direla, eta denak kanpaietan, eta oso balintza eskasetan bizirela, kronifikatzerantzko bide bati erantzuten ari dotzola, ez? Eta gainera, niretzako hor baitere badago azpimarra berezi bat, eta hausnarketarako baitere bidea moten diguna da, Netanyahu berak aipatu izan duela, Gazan aplikaturiko metodo genozida berdinak aplikatzeko asmoa duela, eta besteak beste, Libanoko hegoaldea horren lekuko da, ez? Orduan guretzako Gazan eta Cisjordanien eta Palestinan oroar, jada ez dago bakarrik garbiketa etniko bat, eta herri baten suntxiketa erabatekoaren aldeko apustua soilik, baizik eta Palestinako aferaren gainean edo azpian, hobeto esan da, Netanyahu bezalako genozida batez geratu izanaren horiteko ondorio bat daukagu, ez? Eta impunitateaz jokatzeko erabateko jarrera, eta nazioarteko arautegia ez bete arazi, eta, hoienaren legerantz jotzeko noiteko bide bati ekin dio, justuki, Gazan, Netanyahu bezalako genozidak ez geratu izanaren ondorioz, ez? Eta uste horrek, asko ere sakonagoko hausnarketa batera marko gintuen, ez? Eta horregaiti baitere, mobilizatzeko beharra, ez? Hor da uste dut koska nagusitariko bat. Palestina afera handi bat da, bakarrik Palestinak berak duen existentzerako arriskoa gaitik, baina aldi berdian baitere, Palestina bihurtu dolako, gauza asko sakonagoen noiteko ez, ondorio lasgarri bat, eta beraz mundua reakzionatu behar du. Impunitatea edatzen uzten badugu, indarraren lege aplikatuko da, eta beraz, herriak, jendarte zibila, herrixeak, bere eskubide oinarrizkoak baitere, kolokoan izateko arrisku bizian dago, eta hori ezin euskadukagu permititzea, ez? Reakzionatu behar dugu. Horre, Netanyahuri dagokionez eta gatazka Libano hegoaldera ere zabaldu izanagatikan askok arrazoitzen dute honen sorburua ere badela hauteskundetara bidean horre irtera gisa duen elementu bakarra dela gerran mantentzea eta horre erreferentzialtasun bat sustatzea, ezakit? Era bat, azaroan dituzte hauteskunde horiek, teorian Netanyahu ez litzateke aurkeztu beharko, baina badakigu ere, gerraren testu ingurua baliatu nahiko duela, salbuespeneko egoera bat
rehabilitatzeko eta horren arabera baitere bestelako neurri politiko batzuk hartu ditzan eta batez ere bere burua babesteko, ez? Eta hori berau gu jendarte zibilak ikusten dugunean, ez? Galetu beharko genioke gure agintariei eta kasu honetan gu Europako markoan kokatua gauden heinean Europako agintariei orduen zer egiteko predisposizioa eta borondatea daukaten, ez? Eta goratu behar dugu orain dela pare bat egun, Europak Israelekin daukon libre atxikimenduko akordio horik kolokan jartzeko iniziatiba jarri izan martxan eta ez konzitzaiola, ez? Eta ikusten ari gara, nazioarteko elementu ezberdinetan baitere Israelek naturaltasunez da normalidadez jokatzen dutela. Izan kirolan, izan kulturan, izan akademian, nola da posible Europako marko batek horrelako impunitatea onartzea, ez? Osea, horrek maila batean jarri bar gaitu baitere gure agintariei presionaraztera eta benetan bestelako iniziatiba ausartago batzuk hartzera bultzatzea, ez? Ze bestela horixe impunitatea areagotuko da eta egon daitezken egoera guztien aurrean berak bere burua salbatzeko jokabide guztiak aplikatuko ditu. Trumpek egiten dituen aldi berdinan, ez? Global Sumut flotilla ere Gaza bidean da eta berriki guri aipatu ziguten erizain irakasle ala berreraikuntzan jardungo duten pertsonak behar direla, esan daiteke akaso gaur egun behar hauek direla nagusienak Gazako zerrendan? Bai, urgentzia une honetan ura, janaria, botikak eta oinarrizko, ez? Bizitza minimoa aurrera atatzeko beharrezko dizen oinarrizko osaia dira beharrezko adienak. Lehen aipatu dut, ez? Gazan adibidez, zeuren kamioigien konboiak sartzeko adostasuna egon zen, baina gaur da eguna bertotik helarazten digutela hainbat elkartek eta 150 baino gehiago ez direla sartzen, horrek suposatzen duen guztierekin, ez? Eta aldi berdinan baitere, claro, gaur egun genozidio bat aplikatu izanaren noreteko dimentsio guztiak, bere horretan dirauten bitartean, argi dagoena da, galdera potoloena, ez, aurrera begira izango da, eta ondoren zer, ez? Claro, Gaza gozoa suntxitua, milioi batzuen existentzia kolokan, ez, pertsona kolokan, eta aldi berdinan baitere, karo, ez, amarkadetan baitere usatuko dan zerbait izango da, ez? Horatu behar dugu, orain gutxira arte, Gazako umeak ezinezkoa zuketen eskoletara joatea. Eskoletak diogunean da, hezkuntzari noraiteko hurbilpen bat izan daiteken zerbaitera, ez? Joateko eskubidea, ez? Esan da, ospitalak suntsituak izan dira. Hainbat eta hainbat belaunaldi akademian, intelektuala, kulturan eta egon direzen hainbat eta hainbat belaunalditako ordezkariak desagerraraziak izan dira. Orduen horrek, ondorio oso lazgarriak eta sakonak utziko ditu herri baten existentzian urtetan eta markadetan, ez? Orduen, horreri baitere erreparatu beharko zaio, baina egia da gaur egun urgentziaz genozidioa geratu, gerraren logika ez edatu, hori da, ez, ezinbestean plantatu behar dugun elementua, eta ondoren, ez, bestelako eskenatoki batzuk sortarazi, gatazka politikoei soluzio politiko bat eskaini ahal izateko, ez, une honetan, impunitatearen legea, ez, aplikatzen ari den honetan, horreri erantzutea dagokigu urgentziaz. Horre, zazkia, aipatzen zenuen Europar Batasuna Israel merkataritza akordioari daokionez, hau bertan bera usteko ere, 3 hilabetetan milioi bat sinadura eskuratu dira. Hau lortu izanak espero duzu, ondoriak ekarriko dituela? Bide guztiek garapen aliketa handien eduki ez geroan, seguramente helburu nagusiari baitere ekarpen egiteko moduak bihurtuko ditugu, ez? Guretzako elementu dozeru muga nagusina plantatu behar duguna da, Israel isolatu behar dugula, Israelekin dauden harreman guztiak etenin behar direla, eta horretarako bitartekoak jarri behar direla, ez? Adibidez, guretzako baitere oso elementu garrantzitsu bat ere bada, jada, zoritzarrez, pilatu diren informazio guzti horien arabera, genozidioa gaitik epaituak izateko baitere bidei eustea, ez? Gu hasieratik baitere gehitu izan ginen iniziatiba horretara, eta jahu eta gainerako genozidia guztiak nazioarteko gorteen aurrean epaituak izateko bideari ekitea, ez? Gizadiaren aurkako krimenen gaitik, eta gerra krimenen gaitik, eta egon daitezken iniziatiba guztiek helduleku horretara biltzatzeko bitarteko bihurtzen badira, ondotorreak izango dira, ez? Uste dugu, hemen gerra totalari erantzun behar zaio, ez?
alik eta modurik integralenean, alik eta modurik zabalenean, eta agente guztiak baitere, helburu berdineri erantzungo dioten bultzadak sustatuz. Uste dute hori baitere bitarteko garrantzitsua dela, larun batean baitere presente izango dute, sinadero horiek baitere edatzeko plantamendua egin dutelako, eta huertara gehitzen gara. Gero bestaldere, Euskal Herriari dagokionez, aipagai izan genuen audientzia nazionalaren begiradapean zegoela hasi den horren enpresa, eta baita Jose Antonio Jainaga enpresa burua bertan bera utzi zuten, Basauriko egoitzan egindako miaketa, eta bestaldere, mediku gazatar batek paian ere egin zuen bertaratzea ere bertan bera utzi dute, ez dakit nolako balarazio egingo zenuke gertatu den honetaz. Lehenengo eta behin aipatu behar duguna da, eta gu baitere aipatu izan dugu sarri, badala, hemen genozidio baten aplikazioaren logikan, badaudela hainbat eta hainbat onura ekonomikoak ateratzeko bokazioarekin daudela, ez? Eta baitere Euskal Herrian ere zoritzarrez. Eta hori baitere salatu beharra daukagu, ez? Nazio Batuetakoek aipatu izan dituzte zerrenda batean, zinetan hainbat enpresek genozidioen ekonomiaren pean edo onura ekonomikoak ateratzeko ekinbideari erantzun diotela, eta hor baitere badaude seinalatuak enpresetariko batzuk baitere Euskal Herritarra dira, edo Euskal Herrian implementatuak daudenak, eta gu hori baitere salatu eta impunitatea amaitzearekin batera ezinezkoa daukagula onartzea, onura ekonomikoak ateratzea horrelako egoera batetatik salatu beharra daukagu, ez. Eta gero, noski, lehen aipatu dut, egoerak komplexua dira eta bide guztiak zilegiak badira ere, hemen botere handiek jokatzen dute, ez. Eta badaude elementu askoak baitere, sistema judizial batzuetatik baitere, seguramente jukutriak eta jartzen dituztela mai gainean, balik eta norberaren interesei begira jartzeko, ez? Egia da, seguramente, bide judizialek izango direla askoz ere luzeagokoak, eta instantziak Europara eta nazioarteko kortetara joateko baitere bidea jarraitu behar dela, eta zoritzarrez estatuetatik baitere bideatu behar dela bide guzti hori, luzetzen duen bidea da, baina egin beharrekoa ere bada, etorkizunean, alik eta emodi laburrenean, bai impunitateaz baliatu direnak, eta bai impunitatearen testu inguru horretaz onura ekonomikoak eta izan dituztenak, dagokio lekuetan egon alizateko, ez? Eta honetan epaituak izan sistema judizialetik, baina epaituak izan baitere herriaren gaitik, ez? Azkenean ezinezko daukagun hartzea horrelako egoera bat. Guzti hauekin heldituko gara. Ibon Beñika, Gernika Palestina Herri Plataformako kide, eskerrik asko gurean izategatik. Zuei. Aipatuko dugu zehazki Europar Batasuna Israel akordio hori, herrialde ezberdinek euren borondatea aldarrikatu bai dute akordio hau bertan berak ditu dadin, baina baita ere balian jartzeko kontua da 3 hilabetetan milioi bat sinadura bildu direla, akordioa bertan bera gelditzea aldarrikatuz, baina badirudi kontu katramilatxu eta zaila dela, Kaja Kalas entzun izan dugu, aste hontan, esanez, neurria, edo behintzat merkataritza akordioa bertan bera usteko ezinbestean, 27 alde bozkatu behar dutela, ez dakit, zer gehiago egin beharko den ere, galde egiteko ematen duenek, Martxelo? Bai, behar bada Errusia bezalako herrialde bat izan, ez? Azkenean ikusten dugu Errusiaren kontrako sanzioak edo zigorrak berriro berretsi direla, baina Israelen kontra naiz eta izugarrizko sarraskiak egin, bai Palestinan, bai Libanon, bai ere Iranen ere, dirudi hori ez dela arrazoi nahikorik, daukaten harreman privilegiatu horrekin amaitu izateko, ez? Eta azken finean ikusten dugu, badirela estatu zenbait, eta horien artean estatu espainola, pixkan uste, Europako biztanleriarekin bat egiten dutenak, eta honen inguruan Israelekin harremanak apurtzeko bidean pausuak emateko proposamenak luzatzen dituztenak, baina hor ikusten dugu gero ere badirela beste estatu nagusiago batzu, Alemania edo Italia edo estatu frantsesa bera horren kontra daudenak, eta azkenean ez dela horren pausurik ematen. Ez dena den
guztia lotsagarria dela, genozidio bat ikusten ari gara, genozidioa ez da eten, baizik eta badirudi ere beste herrialde batzutara ere edatzen ari dela, eta horren aurrean, Europako erakundeen mesin gauzak egiteko ahalmen falta lotsagarria eta salagarria da. Ez honekin justet ere nabarmentzekoa dela ere, bai dela egia herritarrek Europa guztia mobilizatzen ari direla, baina erakundeek beste behin ez dira kapaz nahi horri erantzun duin bat eman ahal izateko. Alaia? Bai, Ibon Minek aipatu du, ez? Ezinbestekoa da, Israelekin harremanak etetea eta Europar Batasunetik Israelekin akordio bat egitea eta hori bertan bera guzteko edo horren aurka jo ahal izateko trabak edo jartzeak argi uzten du egin zitekena egiteko ez dagoela borondaterik, ez? Eta hor dago gakoan nik uste dut Israelekin harremanak eteteko edo Israelen aurka jotzeko nolabait borondaterik ez dagoela eta baldin balego neurriak hartuko liratekela eta zerbait egin alko zen genozidio hau besteari usteko eta behintzat hortik hasteko, ez? Esanguratsua da, ez, edo deigarria da, badagoenean mahai gainean eskakizun hau, erabateko kontsentsuaren baldintza jartze horrek, ez, 27 adostasuna beharrezkoa dela jartzeak argi eta garbi erakusten du, ez dela gertatuko eta ez dela nahi hori gertatzea, ez? Nahikoa delako estatu bakar batek eta gainera ez litzateke bakarra izango, baina horri oztopoa jartzea hori ez gertatzeko, ez? Eta gero egia da, badaudela beste estatu batzuk, ez Martxelok aipatzen zuen bezala, tartean Espainiar estatua, eta Pedro Sánchezek pixkatea banderatu nahi du neurri batean diskurtso hori, behintzat diskurtsiboki indarra handia jartzen duela Israelekiko harremanak eteteko behar horretan, ez? Baina, argi dago diskurtsoetatik edo hitzetatik harago joan behar dela, ez? Azken finean, letra txiki asko dagoelako Israelekiko dauden harreman guztietan, ez? Eta horrekin koherentzia bat mantentzeak ere norberarekin oso exigente izatea eskatzen duelako, ez? Eta nik uste badela garaia pixka bat gizartetik datorren presio horri erantzuteko eta Europar Batasunaren kasuan uste dut ezinbestekoa dela hor barnetik aldaketak sustatzeko mugimendu potente bat sortzeko, ez? Kasu honetan Gazako sarraskiaz hitz egiten ari garelako eta Israelekiko harremanetaz hitz egiten ari garelako, baina Irango gerraren kasuan ere ikusten dugu neurriak jartzen direla mahai gainean batez ere ekonomikoki suposatzen duen kolpe horri aurre egiteko, baina neurriak dira, ez da ikuspegi zabal bat ere gertatzen ari denaren inguruan eta hor kasualidadez ere, Israelek ere badauka bere pixua, ez? Hor ematen ari den egoera horretan, beraz, nik uste oso zaila dela edo ez dakit, pesimistegi badirudi ere zerbait gertatzeko aukera horiek benetan egon daitezkela pentsatzea, baina argi dago sozialki badagoela eskakizun bat, ez? Eta nik uste horregatik dela garrantzitsua besteak beste, asteburu honetarako deialdi hori batez ere hori pixkat txontxongilo ere bagarelako, ez? Kasu honetan Netanyahuen asmo eta nahien menpe gaudelako nola baitez, eta orain kasualidadez, Gazako egoera pixkat foko mediatikotik desagertu eginda, ez? Baina egoera ez da aldatu, han bizitzen ari direna aldatu ez badai, seguraski momentu askotan edo testu inguru batean okertu ere egingo zen eta ez dugu ikusten, ez dugu egunerokoan teleberrian edo egunkarietan ikusten. Hortik jarraitu nahiko nuke, foku mediatikoan egon den jaitsiera horretaz, akaso aski deigarria baita ere da, Ibon Meñikak azaltzen zigun moduan, nola deituko duten atentzio manifestazioan, eskatuz bertara joko duenari beltzez joan dadila edota manifestazio hasieran irudikatuko dutela hildako ume guzti horiek hilarekin inpaktua bilatu
asmo dute. Ezakit, sartu naiz orain bertan, baita ere Al Jazeerako webgunean, eta horreki alde hurbileko atalean, bere garaian ere bazuten, albiste guztiak batzen zituen kontakizun bat, iaia minutuz minutuko kontakizuna egiten zuten, baina orain hori ere apur bat apaldu da, ezakit zer gertatu da, azkenean aztertzeko konplexua da, ematen du, Iranen sortu den azken katramilak besteari, Palestinari eta Gazari itzala eman diola Iraia. Bai, ez, eta ez da kasualitatea, ez, imaginatzen dut Benjamin Netanyahu oso pozik egongo dela horrekin, ez, zelen egon bazegoen gutxienez presio mediatiko eta sozial hori, ez, eta, bueno, nik uste zentzu horretan zaila da, ez, tentsioa mantentzea ere etengabe, ez, etengabe, bueno, egunerokoan gertatzen ari dena berdina denean, baina eske gertatzen ari dena da heriotza bat bestearen atzetik, ez? Eta bueno, uste dut horre pixkat gizatasun hori ezin dela galdu, ez? Eta lan hori egiten jarraitu behar dugula, ez? Eta bueno, jarraitzen dugula, ez? Baina garrantzitsua da hor bai benetan behar dela kontsentsu sozial bat eta konpromiso bat hori hor egon dadin, ez? Eta askotan ere, bueno, jokuan ere sartzen direnean, ez, bueno, orain Iranen eta Estatu Batuen arteko zuk esan duzun bezala katramila deituko diogu nahi badugu. Hor ondorio ekonomikoak hain dira, ez, nabarmenak eta hor ukitzen dute pixka batez, jendearen, bueno, alderik ez hain gizatiarrena, ez, eta uste dut hor zaila dela tentsio hori mantentzea, baina bueno, horretarako lanean gaudela, ez? Bueno, gure kasuan komunikabidetatik eta bueno, Gernika Palestina bezalako elkarteak ere hor egiten duten lana, uste dute garrantzitsua dela gora aipatzea eta bueno, haiekin bat egitea. Alaia, zuk zer diozu? Bai, bueno, nik uste dute hori urriko suetenarekin eta presio mediatiko hori nolabait alde batera utzi denez, bi kontu hoiekin badirudi, bueno, ja Gazako genozidioa ez dela lehen bezalako egoera berean, ez dagoela lehen bezalako egoera berean, eta bueno, egoera daldatu dela, ez? Baina bueno, azkenean bere horretan jarraitzen du genozidioak eta importantea da hori azaleratzea, hori edabideetan bueno, erdigunean ateratzen jarraitzea eta horrekin batera mobilizazioa indartzea, ez? Eta bueno, Gernika Palestina bezalako eragileen aldetik egiten den lana importantea da alde horretatik, bueno, azpimarratzeko genozidioak bere horretan jarraitzen duela eta importantea dela horri buruzko informazioa jendeari helaraztea, hain zuzen, hori jakinarazteko gertatzen ari dena eta informazioak horretan daukan garrantzia, ez? Gero egoera salatzeko daukan garrantzi hori indartzeko. Martxelo, zure ikuspuntua ere ezagutu nahi gu. Bai, ni uste sionismoak, bueno, bere kartak oso ondo jokatu ditula, ez? Alaiak aipatu duen bezala, badirudi sueten faltsu hori eman zenetik gauza baretu dala, eta bueno, eta egun ere badaukagu Irango erasoen inguruan ematen diren berriak, ez? Hori daude hor dago orain foko mediatikoa. Beste gauzen artean, bueno, Gazako genozidioa edo Palestinako genozidioa ez bezala, Irango erasoak guregan ondorio ekonomiko latzak izaten ditulako, ez? Egun Gazan genozidioa jarraitzen du, blokeoa jarraitzen du, horre hildakoak egoten dira egunero, Cisjordanian kolonizazioak ere jarraitzen du, Jerusalemen kristauen kontrako erasoak ere ematen ari dira, eta bueno, eta suntxiketa eta
eta dena birrintzea Libanora ere edatu da, ez hori da egungo egoera Irangoa aipatu gabe, ez? Eta ni uste zentzu horretan esan bezala sionismoak lortu duela eta Trumpek lortu duela pixka foko mediatikotik ezabatzea, baina ni uste egoera larria izaten jarraitzen duela eta herritarroi tokatzen zaigula hori salatzen jarraitzea, ez eta horretarako mobilizazioa ere ezinbesteko tresna bada. Goizeko 10 gutxi izan daitezen 2 minutu, aurrera goaz eta Euskal Herrira itzuliz, esango dugu Nafarroako ikastolak haserre daude, bertako hezkuntza kontseilaritzak erabaki bidegabe eta arbitrarioa hartu duelako. Azaldu dutenez hainbat ikastolari itunak kendu edo ukatu dizkie eta horrek zuzenean kaltetu ditu familiak ikastolak eta baita euskara ere, agerraldi jendetsua burutu dute asteazken arratsaldean. Nafarroako hezkuntza sailarekin aurre hezkuntzako eta batxilergoko itunak berritzea tokatzen da. Aurten hor erabakitzen da zenbat gela itundu izango dituzten ikastetxeek datozen 4 urteetan. Carlos Jimeno kontseilariak hainbat gela istea planteatu du, bai sare publikoan 19 ikasgela eta bai itunduan 14 gela. Ikasle kopuruak gutxitu dela argudiatuta hartu dute erabakia. Horrek ikastolen kezka baina batez ere haserrea eta sumindura eragin du eta kaleratera dira asteazken honetan. Bide juridikoa ere zabaldu dute eta goranzko helegiteak jarriko dituzte hezkuntza departamentuaren aurrean ikasleen oinarrizko eskubideak urratzen direla uste dutelako. Gurekin dugu Josu Reparaz, Nafarroko ikastolen federazioko zuzendari, egunon? Egunon zuei ere. Itunaren murrizketak nolako eragina du? Aurre ikusten duzue klaseak itxi eta bertako ikasleak beste geletan batu berko direnik edo aurre ikuspenen bat bada? Horra argudiatu da, Jimeno kontseilariak argudiatu du ikasleen kopurua jaitsi egin dela. Zuei hori gertatu zaizue? Bai, Nafarroko gobernuak argitaratutako ebazte honen baitan, uste dut sare itunduan gauden ezkero ikastolak gu sortatzen garela kaltetuen. 15 ikastoletatik, 6 gela iztera behartuko gintuzkelako egoera honek, eta bestetik, uste dugu ikasle kopurua nahikoa izan da, ez daigula ematen dagokigun beste gela berri bat. Horan, ikastolen egoerak oso anitzak dira. Aipatzen duzun egoera hori, gurasoak kanpo geratu behar izatearena, hori bakarrik emango litzateke Lizarrako ikastolan. Ikastola honek historikoki izan ditu 2 itun, 2 gela, 50 plaza izan ditu beti eskura. Aurten ikastolak betetzen ditu baldintza guztiak, batez besteko ratioa, izan du matrikula oso txukun bat kontutan hartuta ze urte zaila den, hau izan delako Nafarroako hezkuntzan azkeneko hamarkadetan jaiotze tasa txikien egon den urtea. Eta orduan, matrikula txukun bat izan arren, 31 ikasle lortu dituztelako, honek behartuko lituzke gela bakar bat izatera, 25ko gela bat, eta 6 familia, ikastola aukeratu duten 6 familia, aukeratu duten eredu horretatik kanpo geratu behar izatea, eta beste ikastetxe batetara bideratu behar izatea. Eta familia hauek ez dute hori inolare onartzen, autu hau egiterakoan, ikastola aukeratzerakoan aukeratzen dituztelako gauza asko, hezkuntza eredu modu bat, euskera ardatz duen hezkuntza bat, euskal kultura eta euskal identitatea garatzen dituen proiektu bat, eta hori beraien ustez ikastolan bermatzen da, eta hor izan nahi dituzte beraien seme-alabak. Ordan hori da ematen zaigun egoera bat, eta beste kaso guztietan gertatzen dena da, orain arte egon diren gelak murriztuko liatekeela, eta ikasle elkarketak egongo liatekeela. Hau da, ikas maila batetako ikasleak egon behar izatea beste ikasmaila batetako ikasleekin, eta gainera hemen gure haserrea eragiten du publikan erabiltzen diren ratio eta irizpide berdinak erabili balira gure kasuan ere ez ginateke egongo egoera honetan. Zergaitik dago ratio ezberdina? Oso galdera ona. Nafarroako hezkuntza sisteman beti egon da ratio berdin bat bizareetan, bai itunduan eta bai publikoan. Momentu honetan Madrilen eztabaidatzen ari diren hezkuntzako ratioek ere hori se planteatzen dute, ratio bakar bat sare guztietarako, eta aurten modu unilateralean Nafarroako gobernuak erabaki zuen aurre hezkuntzan eta lehen hezkuntzan egongo zela 23ko ratio bat
eskola publikoetan, eta ez zuela hori aplikatuko sare itunduan, da beraz, ondorio bezala ikastoletan ere ez. Eta horrek badarama bere bide judiziala, ja hori epaitegietan dago. Eta gauza bera egin dute daudelako ratio desberdina, beste ratio desberdin bada adin bat baino gehiagoko ikasleak gela bakar batetan elkartzen direnean. Eta hor ere ratio horiek ez modu erabat ezberdinan aplikatu nahi ditu hezkuntza departamentuak, eta horrekin, esan duzen bezala, honekin aurrera egingo dugu, ez bakarrik goranzko elegiteak jarriz kontseilaren aurrean, baizik eta honek eramango du beste epaitegi prozesu bat ere, uste dugulako honek urratzen dituela berdintasun eskubideak, urratzen du familiek duten aukera ikastola aukeratzeko, eta berezki urratzen ditu ikasleak modu ezberdinan tratatzea bizareetan Nafarroako hezkuntza sisteman. Uste dugu ratioak oso bide eraginkorra direla kalitatean sakontzeko, eta baita ere gaur egun daukagun aniztasunari modu egokienean aurre egiteko. Beraz, hortik dator gure haserrea eta hortik dator gure aldarrikapena, nola esaten dugun ikastolok ez dugula nahi privilegiorik. Ari gara eskatzen, uste duguna dela ikasleen eskubide bat ere eta familien eskubidea. Ari gara berdintasunez tratatzeko eskaera hori egiten hezkuntza departamentuan. Jakineko nuke baita ere hor ratio aldaketa horri dagokionez ikastoletan zein den ezarri den ratioa, esan duzu publikoetan 23 ikaslekoa dela, zuen kasuan? Hori da, eta gure kasuan da 25koa. Eta horregatik, aipatu dudan Lizarrako kasua, 31 matrikula izan dituzte, 31 ikasle, hori historia osoan zehar automatikoki 2 gela sortu dira. Baina aurten, modu hori ez, alde bakarrez, inolako aurre ez da komunikaziorik gabe ere, erabaki dute gela bakar bat izatea 25koa, eta beste 6 ikasle horiek bideratzea beste ikastetxe batetara. Eta hori ez da gertatu inoiz, eta adibide gisa, aipatzen dugunean arbitrario hitza gure komunikazio guztietan, igaz Lizarra ikastolak 28 ikaslerekin 2 gela izan zituen, eta hori Nafarroko hezkuntza sisteman oso ohikoa izan da. 25ko kopuru maksimo hori gaindituta, automatikoki bigarren gela bat izatea. Izan den bezala, automatikoa, egon direnean adin desberdinetako ikaslea gela bakar batetan, ratioak ezberdinak dira, ordan 2 ikasmailetako ikasleak elkartuz gero, 17. Ikaslearekin automatikoki 2 gela sortu izan dira, eta hori ere momentu hontan ikastoloi ukatu egin nahi digute. Eta uste dut hori adierazgarria dela, ikastolak ez ditugula kokatu estrategikoki ikasle edo masa kopuru handia daudenak hiriburuetan ikastola daude kokatuta, Euskal Herriko iaia mapa irudikatuz, eta daude jarrita asko landa eremuetan. Esan dezagun, Irunberri hor daukagu, Zangotza, Diana, Lodosa, ditugu ikastolak horrela kokatuta, ez dugulako bilatu bakarrik, ez, hori ikasle edo familia asko dauden tokietan kokatzea, eta noski, hemen ratio ezberdin hau aplikatu nahi izanak landa eremu hauetan, benetan eragiten digu zuzenean bereziki ikastoloi. Horre baita ere, klaseak kenduta Lizarrako adibideak bestelako klaseak murrizten baldin badira, esaten zenuen maila ezberdinetako ikasleak elkartuko direla, jakin nahi dugu, aurre ikusten duzuen ondoriorik horri dagokionez, maila ezberdinetako ikasleek ezaguntza ezberdinak izango dutelako eta ez jakintasunetikan, pentsa daitekena da, batzuk gehiago jakiteko interesa izango dutela maila altu batean, eta beste batzuk agian, akaso, horrengatibo ere bihurtu aldirela, ez dakit, eta gainera irakaslei dagokionez ere, ikastolek behin-behinan dituzten irakasleak baldin badaude halako klasetan, orain beraien lanpostuak soberan egongo lirateke? Bai, hori da. Adin elkarketak bai duzte beraien alderdi onak, guk ez dugu hori inoiz kolokan jarri, izan edut, adin ezberdineko ikasleak espazio berean egoteak baditu bere alde positiboak, badodelako beste erreferentzia mota batzuk hartu dezakete beste batzu laguntzeko ardura. Orduan, horrek ematen ditu aukera pedagogiko eta metodologiko interesgarriak. Uste duguna horrek behar dituela dagozkion kopuruak eta esan dudan bezala publikako ratio berdinak. Orduan, egia da, aipatzen duzun bezala, honek
horrela hau aurrera eramaten baldin bada, momentu hontan iragarrita dagoen bezala edo bazpenean jasota dagoen bezala, ekarriko lukeela gela elkarketa horiekin batera hainbat irakasle lanpostuak kolokan egotea, eta gainera gure kasuan lanpostu bitako ez dira behin-behinekoak, ikastola hauek urteak daramatzate talde egonkor horiek izaten eta irakasle egonkor bat izaten, eta honek ez badu atzera bueltarik egongo ginateke diozun moduan irakasle hauen lanpostuak galtzeko arriskuan. Guzti hauekin geldituko gara. Josu Reparaz, Nafarroko Ikastolen Federazioko zuzendaria, mila esker gurean izategatik. Esker zuei. Atzokoan elkarretaratze jendetsu eta ozena burutu zuten Nafarroko ikastoletako ikasleek. Martxelo, ez dakit, jazoera honek sortu du ere eztabaida alderdi politikoen artean edo edabideen bueltan? Ni uste, euskararen inguruan beti Nafarroan alderdien arteko liskarretara goaz, ez? Egia da, handi batean ikasle kopurua jaisten ari dela, ez? Baina ni uste honetan ere ikusten dugula, Nafarroko gobernuak eta PSN-ren eskuetan dagoen hezkuntza sailak aprobetxatzen ari dela egoera hori euskararen kontrako beste pausu bat emateko, ez? Beste arlo batzuetan erabaki horrelakoiak hartu izan ditu Nafarroko gobernuak alor ugaritan, baina euskararen inguruan, euskararen normalizazioaren alde egiteko ez ditu inolako urratsik eman, ez? Eta horrek liskarrak sortu ditu historikoki azkeneko urteotan, batetik PSN eta Contigo Zurekin, eta bestetik gero bai eta EH Bilduren artean, ez? Eta ez dakit, azkenean ere uste ere kasu honetan Carlos Jimeno kontseilariaren figura ikusten dugula, ez? Eta, zoritxarrez ez da euskararen kontrako hartzen duen lehenengo erabakia, eta esan bezala ikusten ari gara ikasleen murrizketa aprobetxatuz euskararen kontrako beste pausu bat eman nahi duelako. Ez eta honetan ere, ni uste ere PSN eta Contigo Zurekin partetik ematen dela ikastolafobia moduko bat, ez? Eta ikastetxe pribatuekin alderatuta, batez ere kristau eskolekin alderatuta, ez? Eta ni uste, nabarmentzekoa dela, ikastolak ekimen sozialetik sortukoak direla, eta hori ere, badirudi PSNek eta Contigo Zurekinek hasten dutela maiz, ez? Eta, azkenean, ni uste, euskararen inguruan aurrera pausurik ez emateko, estrategia horretan kokatzen dela Carlos Jimenok kontseilariak hartu duen erabakia. Horre esanguratxo ere bada Reparazek Lizarran jazotako ari buruz eman digun azalpen hori, 6 ikasle geldituko liratekela, proposaturiko kontzertaturiko klase horretatik kanpo, ezagite soluzio imaginatikoak beharko dituzte seguru aski, baina ematen da, batzuetan akaso pixkat honek ere sorburura edo pekatu kapitalera eramaten gaituela, akaso gurasoen matrikulazio hautaketa hori badela publikoa denak ez dielako behar bezala asetzen, horre Reparazek aipatzen zigun, ikastolen berezitasun horiek, euskara hizkuntza eta kultura eta guzti hauek, ez dakit zentzu horretan ikastolen berezitasuna agian guztiz alboratua gelditu da kasu honetan, Iraia. Bai, gainera, nik uste nabarmentzekoa dela historikoki barkatu, ikastolek egin duten lana, ez? Eta lehen soluzio imaginatiboak aipatu dituzu, eta urtetan zehar eta sortu zirenetik, uste dut horretan trebeak izan direla beti ikastolak, baina bereziki Nafarroan, ez? Ipar Euskal Herrian bezala, ez? Nik uste ikastolen lana zein garrantzitsua den azpimarratu behar dela, euskararen inguruan egin duten lana, euskalduntzearen inguruan, ez? Eta pixka bat hezkuntza eskubideak, ez? Defendatzearen inguruan egindako lan hori ezin dela albo batera utzi edo ezin dela gutxi etxiez, eta uste dut, Martxelok zioen bezala hemen badagoela intentzio bat, ez? Datuak direnak dira, ez? Eta argi dago, geroz eta ikasle gutxiago dagoela oro harrez, baina hor badago eskakizun amankomun bat eta adostasun bat
hezkuntza komunitate osoaren aldetik ratioen inguruan, ez? Ratioa gestea, bueno, alde batetik badago lanpostuekiko kezka hori, ez? Lanpostuak mantentzeko, baina bueno, aldi berean bestelako aukera batzuk zabaldu daitezen hezkuntzaren kalitateari lotuta. Eta kasu honetan, bueno, egon da kontrako edo erabaki desberdin bat ikastolei lotuta, ez? Eta bueno, nik uste akatsa litzatekeela edo kezkagarria litzatekeela tentazioa izatea hau publiko eta itunduen arteko talka batean edo marko horretan kokatzea, ez? Nik uste garrantzitsua dela euskararen marko horretan kokatzea, Nafarroak dituen berezitasunekin, ez? Eta badagoelako komunitate bat autu hori egiten duena, ez? Euskara lehenestearena eta euskarazko kalitatezko hezkuntza bat jasotzearena, ez? Eta bueno, politikoki Jimenoren eskua aipatu du Martxelok, ez? Eta batez ere PSNek eta kontigo zurekinek ere bueno, askotan ateratzen duen nolabaiteko euskararen kontrakotasun jarrera hori, ez? Ikastola fobia deitu dio Martxelok eta akaso ez dabil oso urruti halako zerbaitetik, eta bueno, nik uste salategoarreko zerbait dela, ez dakit presioak zenbateraino eragingo duen, edo zuk esan duzun bezala soluzio imaginatiboen esku geldituko den, baina uste garrantzitsua dela, eta aipatzea eta azpimarratzea eta gora aipatzea, noski, ikastolek egin duten lana oroar eta Nafarroak bere berezitasunekin zer esanik ez. Oso gutxi gelditzen zaigu amaitzeko, beraz, albiste bitxi bat aipatzea ere gustatuko litzaidake, atzo Erresuma Batuak onartu zuen, 2009 urtetik jaiotakoek, aurrerakoek, debekatu izango dutela etorkizunean erretzea. Helburua tabakoa eta honi loturiko produktuen salmenta debekatzea da. Aldarrikatu dutenez, Erresuma Batuko aurrak ketik aske biziko diren lehen belaunaldiaren parte izango dira. Bueno, bitxia Erresuma Batu atakea, ironikoki betidanikan lotu izan delako industriaren keak, Londresen irudia eta guzti hauek, baina hor esanguratsua da, ketik aske biziko diren lehen generazioa. Ez dakit, zer iruditzen zaizuen neurri hau, baliagarria izango da, 2009 urtekoek, 2008 urtekoi eskatuko diete zigarroak erostea eta gero kontrabando bidez ordainduko dietela, baliagarri izango da neurria, ez dakit bitxia baintzat bada. Alaia, zer diozu? Egia esan ez dakit baliagarria izango den, ze, zuk aipatu duzu, ez? Bestei eskatu aldiete tabakoa edo dena delakoak erostea, baina, bai lagundu dezake, ohitura hori hain normalizatua ez egoteari, ez? Eta igual urteak pasa hala, ohitura hori kentzen bada edo debeku horrek benetan debeku hori beretan eragina baldin badauka, igual luzera igual eragin bat izan dezake, baina baita ere dago aukera kontserbadorek esan dutenez Erresuma Batuan lege hori indargabetzeko, ez? Beraz, igual indarrean jartzen dute, baina gero berriz indargabetu, eta orduan ez dauka eraginik urte gutxi horietan. Kaso batzuetan ere, agian baliagarria do behintzat atentzia deitzeko balio izaten du, zerbait muturrerago eramatea gerora ondoriak lortzeko, denboren poderioz, behintzat, segur naiz, lehen aipatzen genuela Xabier Sánchez Euriskin, bera egineko zuzendari izango zela, orduan erredakzioan jotasu erretzen zela ere badakigu, Martxelo, ez dakit, zuri dagokizunez, zuk ikusi izan duzu, erredakzioetan, adibez, erretzearen ohitura ere jaitsiz joan dela? Bai, ikusi eta erre egiten genuen, ez? Garai haietan, ni uste normalizatuta geneukala idazteko erre bertzala, ez? Eta hori zorionez aldatu da guztion onerako, ez? Bestela ni uste gaitzelarriak izango genituzkela kazetari guztiok, ez? Baina hori, niri neurri honek, bitxia egite zait, ez? Ez dakit hori nola kudeatu alden, ez? Eta gero ere, Alaiak ere aipatu du, eskubide edo aukera desberdintasunak ezartzen dira adinenen arabera, ez? Eta hori behar bada, ezagite, hor ere, tirabirak egon daitezke, ez? Egia da, ni uste, tabakoaren kontrako neurri guztiek beti ere, zalaparta sortu dutela,
hori ezarri direnean, adibidez, tabernetan debekua ezarri zenean, izugarrizko hondamendia etorriko zela esate zuten, eta bar, eta horretara ohitu gara, ez beraz, ziurrenik horrelakoak edo antzekoak izango ditugu, eta ni uste hori ere bide honetik joatea dela, azken finean ere, argi eta garbi dagoelako, tabakoa kaltegarria dela guztion osasunerako, ez eta beraz, alik eta gutxien kontsumitzen denean, usate guztion onerako dela. Eta beraz, horrelako neurriak ez balin bada hau zehazki, ni uste beste batzuk ere izango ditugula aurrerantzean. Maituko dugu Ireia. Ni sakoneko asmoa positiboa iruditzen zaitez eta nahi hori, uste dute behar hori gizartean ja barneratuta dagoela, eta horretara bideratutako neurriak edo politikak indartu behar direla. Hori esan da, eraginkortasunik ez dut uste asko izango duenik, nire bi solaskidek aipatu duten bezala, beti egongo delako aukera nahi duenak erretzeko eta tabakoa eskuratzeko, eta gainera horrek bestelako, ekonomia sumergida deitzen dugun hori, eta bestelako zenbait, bide lortuko iriki ditzakelako, eta bestetik uste dudalako, pedagogikoki ere oroar, berdin zaite kasunetan tabakoa edo bestelako, hainbat gautzen aurrean, nire ustez debekuaren bidea ez dela pedagogikoena, eta oroar naiz zigorren eta debekuen oso aldeko, sakoneko asmoarekin ados egonda ere, baina uste dute, bestelako alternatibak edo bideak zabaldu behar direla gizartearekin lanketa horiek egiteko, eta debekuarena askotan biztara uzten dituela gure gabeziak eta gure tristura guztiak. Baitzeko 10 janko, Alaia Sierra, Martxelo Diez eta Ireia